Arratsaldeon Hondarribiako Jostaldi pilotalekutik Jai Alai World Tourreko torneoaren binakako txapelketako finala jokatuko dute, une batetik beste ikusiko dituzuen lau protagonistak. Gerriko Gorriz, Diego Beazkoetxea eta Ibon Aldazabal kantxaren erdi-erdian dira jendeari agur esateko, eta haien ondoren Iñaki Osagoikoetxea eta Ibai Ertiaga. Aspaldi abiatu zen munduko pilota batzarrak antolatutako torneoa, 6 Master Series jokatu zituzten lehendabizi, honenak bakarrik sartu ziren aurrera begira, eta honenen artean honenak sailkapen buru izandako bi bikote hauek final aurrekoetan sartu ziren, biek honen astelenean Bilboko Deportibo pilotalekuan txartela lortu zuten gaur ona etortzeko, eta gaur jakingo dugu nor den aurtengo binakako txapelketako bikote txapelduna. Finala lehendabiziko aldiz Ibon Aldazabalek jokatuko du gaur, beste hirurak izanak dira eta txapela lortuta gainera. Bekoetxeak 5 garaipen ditu eta beste biek ere inoiz irabazteko aukera izan dute. Zozketa egin eta berehala aukeratuko dute partiduari ekingo dioten pilota. Inigo Gorostola González, Arrieta izenarekin Dania jokatzen duen pilotari. Arratsaldeon. Arratsaldeon danori. Bueno, lehendabizi kantxa faktorea aipatu beharko dugu. Goikoetxea eta Ibai Ertiaga txapelketa guztia hemen jokatzen aritu dira, uda osoan, uztaila eta abuztuan. Ibon Aldazabalek iaz jokatu zuen, baina Diegok ez, eta urten bientzat estrenakoa izango da. Berez xamarra da pelotalekoa, alde horretatik abantailatxo txiki bat agian izan dezakete. Bai, izango esasun modun, ez da, Goiko eta Ibai gamen partido batzuk jokatu txue, eta, bueno, Ibonek igez jokatu arren, ja urtebete pasau da, eta horrek, ja atzen gatzen dizta. Baina, bueno, nik aipatuko neukena da, berezitasun holan klaruena da kontrakantxi, ez da, amengo kantxan rematik botati, pruate limiteute egoten zaz, hain kontrakantxa handixe duke, rematik bai ormabikuk edo bai kostauek tanto itxeko, praktikamente perfecto bota bidiz, hainbeste leku duke kontrarizuk, atrepetako jugadi, ez da. Orduan probate diferente izango da joku, izango da peloteun eta partido gogorra, baina dipetzeto Goiko eta Ibai apur bat favorituk izen arren, Diogok eta Ibonek partido nahi itxen badabe, eukiko eusela euren aukerak partido irazteko eta txapela irazteko. Hiru Bizkaitarreta Gipuzkoar bat finalean. Diego Beazkoetxeak 11. kuadroan bote egin eta atera du. Sake bakarra izango dute iparraldean. Asa librea zen Biarritzen, Donibane Leizunen 5 ametitzen zituzten, baina hortik aurrera sake luzeak falta izaten ziren hemenez. Hemen sake bakarrarekin jokatu beharko dute. Ibonek oso errebote garbia, trabapikin bat egin dio Beazkoetxeak Goikoetxeari. Atzeradien artean indartsuagoa askoz Ibon Aldazabal, baina Goikoetxea jokoan sartzea nahiko da beraiek agintzen hasteko. Ikusiko dugu zer ematen duen neurketak, teoria aztertzen arraza da. Gero kantxan gertatzen denak agian bestelakorik esango du. Eskubiz errebotera Beazkoetxeak. Aldazabal Darzu, horri da berritxoko mutila. Goikoetxeak errebotea Eskubiz. Ibon. Ja, botatxu errebesaz lau edo bost, botatxu atzeko hormara ega, eta badaki beran bierra zeinan, ez da? Atez behoin peloti barrixe deuen aldanik eta tanto danak eran alde hartu, eta alba da horaz pelota barrixaz dominau amenatzeko kuadruko. Ertiaga. Gana egitea egokitu zaio, lehen da biziko tanto honetan, errebote inguru horretan. Ondo, guztatu du Eskubiz, Ibonek, Ibai.
Iez egin dio Eskuinaldeko sarera aurreneko tantoa Gorrientzat 23 minutaka da jo ondoren. Bai, lehenengo tantu nahiko borrokatu izan da, ez da, normala izaten da lehenengo tantutan, peloteu egoti, peloti beneiko barrixe da, eta baina, Ibon ondo ikusiot, errebesa serixo atzera botaten, da, gero bairi, ni pentsetut ez dagoela gatu ondo zestan barru nolan urteten dagoeni pelotik, barron ez da ondo gatu bueltak euki dago, eta dauken danaz emotza eta zerure urtetza pelotik. Hor ikusko duzue, pelota ez du behar bazala gelditu, keinua alde batera eta pelota bestera. Eta horra aurrealdean, Bunkerraren atzean edo, pelota aurkitu ezinik dabiltza jueza eta Goikoetxea. Azkenean azaldu da, berotzen ari zinela, Goiko toldoan ere gelditu da, pelota bat zintzilik. Eta orain ere Komeriak bestea topatzeko. Bat eta huts Gorriak aurretik. Giro ederra daukagu, Hondarribiko Kostaldi pilotalekoan. Ez eta juna ambienti itzela ikusten da, frontoie beteta eta holan frontoioan ikusti benetan pozgarrixean nire bintzat kristun ilusinio emotezten. Erkiaga. Berriz ere Ibai. Atzean nagusitu nahian. Atera egintzaio saskitik Iboni, bana. Iutsek erabaki dute orain arte, bai lehen da biziko tantoa, bai bigarrena. Goiko saskira doa gaur eguerdian, argi eta garbi izan digu. Berak pelota bizia aterako zuela. Bai, ez da, hoxe da beran joku oso inderra handixe duke, eskumiaz mina handixe itzen dugu pelota bizixaz, eta men frontoien, hoxe, ez da, jugadak nahiko limitaute da, ez da, hortan zentrauko da, ez da, eta pelota bizi bat, eta bai peloteun eskumiaz edo errebotetik daukezen aukera danak, hemen atropeietan alegin du Iboni atzeko kuadrua. Eta beste gauza bat ere esan du, Ibonek luzegi jotzen baldin badu errebotea, bera saiatuko dola gero errebotean min egiten. Asmo izaten dira, baina gero taktikak aurrez prestatutako guztia aldatu behar izaten da, ikusitakoaren arabera. Bana! Goikoetxearen lehen da biziko sakea ondo guntzatu dio Beaskoetxeari. Zabal. Goiko. Ibon. Erkiaga. Lehen da biziko zeta. Betiko moduan, 15-era, bigarren ere bai. Eta hirugarrenik baldin bada, 5 izango ditzateke. Bengoen, Goikoetxeak eta Ibai Erkiagak, hirugarrena jokatu behar izan zuten, ona etortzeko txartela eskuratzeko. Lehen da biziko zeta galdu egin baitzuten. Ola eta Xabi Intzaren aurka. Bertan egon nintzen, da Ola eta Intzak oso partidu zerixu egin oso partidu gorra, eta bigarren zetin irabazten juntzin 10-6, da Goiko eta Ibai larri bilizin, baina azkenin irabazti bertu. Bertaker batez, Zabalek lortu du bigarrena, ezker horma ditutu eta ziztu bizian Zabal aldera atera da pelota, Goikoetxeak ez du astirik izan, esoa luzatu eta pelota saskian sartzeko. Beste final aurrekoa errazago irabazten Digok eta Ibonek. Bai, lehenengo zetin apur bat ez du bilizin galtzen juntzin sortzi talau, eta gero ratxatxu hartu ben, eta takada luze bat egin amaikar arte, eta lehenengo zeta irabazi ben azkenin ez da 10 printziko, eta gero bigarren zetin oso ondo bilizin, da errezo irabazi ben Goikok eta ben. Egiguren eta urtasun izan ziren aurkariak. Eta txarra galditu zaio, baina ondo moldatu da Ibai Erkiaga. Azarte egin dio gero Ibonik, Bina. Ni pentsetat minua apur bat nervioso duzela pelotarixek utzek itxue normala da, Olako egun
egun handi baten jokatzi eta frontoi ebet eta enpresa bixen arteko piki da, ze enpresa bateko pareja bat eta Goiko eta Ibai beste enpresako normala, ez da oin lehengun olako hutzek itxi eta nervioso goti. Aldazabal, errebotera, Goikoetxe erasoan hasi nahian, Ibonek olako pelota asko sartibiko txugaur, ze da oso ondo, da horre oso ondo. Olako pelota asko sartibiko txuz, pelota bizize ata daue Iñakik eta errebotetik min ondizia itzen dago eta etorrikoako Iboni velozidea ondizia, ez da, bata behien sartibiko txu igual bote pronto batzuk, beste batzuk igual airera amena atzin, baina pelota gatxak sartibiko txu, baina sartzen motxu eta hor bota daun lekure botaten motxu gehixenak, seguramente aukera ondizia guko dago partidu azteko dio eta gune. Erdinketaren bila orain Goikoetxea eta Ertiaga. Ibai. Diego Utzidio Aldazabalek. Ertiaga. Marruzkoren aldea dute atzelariek. Zaharragoa Lekeitiarra. Aztarte bitzaio Goikori. Hortik ezer askorik ezintzioan egin. Erdinketarik ez dago irugarrenean. Laugarren egin baitute. Gernika Jai Alaiko pilotariek. Ondo da Bilibon, lehen esatuten modun kontuz eukibiko dago apur bat, ze horrek errebotik hor goixen jota, azkenion Iñaki bastartu jako eskerreko orman, da hor ikusi da nahiko txarra euki dago, baina frontiz o kantxa erditxik jun izen bazan, berak mine itxeko moguko peloti izen da, ordune Ibonek kontroleltan alein dibiko da, beran errebesa ez emoteko olako pelota errezak Iñaki. Goikoetxea jokoan sartu da. Eta Aztartuta zekoan pelota horri erantzunik ematerik ez. Aldazabalek 3 eta 4. Lehen pik hitza aipatu duzu Inigo. Orain kanpotik begiratuta ez dirudi halako ezin ikusirik eta dagoenik, baina zuk bizi izan duzu behar bada orain baino pike handixiagoa da urte batzuk, ez dakit orain Ameriketan enpresen artekoa nolakoa den, baina hemen Euskal Herrian bertan bizi izan zenuen uda batean, ez? Bai, lehen egon zan, Aitor Totorika egon zanin, eta gero Iruren enpresi egoten zin pike handiko partiduk, ez da? Nipetzetok gaur egun igual ez dauela hainbeste gorroto, ez da? Ni pentsetok aurten enpresa biziak ikusi dabe proiektu hau interesgarri xe dela, eta bakotxak beran aldetik organizautxu hiru txapelketa, gero final laurdenetan eta final horrekutan kruzau, eta ni pentsetot badauela piki, baina pike sanu izaten dela. Nik ondala urte batzuk esango neuke aprobat txarra izen zala, ez dut esaten txarra gona denik, baina apur bat gorroto geixa egon zala enpresen artin, da gaurten igual apur bat lagun arteko Diegoren pelotaka da txaparen gainean, Anton ari dira jokatzen. Ibon nagusitzen hasi da atzealdean, baina pelota horietan Goikoetxeak ere min egin dezake. Ibon Eskubiz orain Zemaiarra, ziztuan pelotari, Erti Utzidio Aldazabale, bipareta, ederra. Launa. Orain ateko tantorik onena. Tanto onena izen da. Goikoke aprobetxau da gaurrin 7. kuadron errebotetik, eta Ibonek pelota gatxa sartu da, baina Eskubi ez da beran fuerti eta entrego hitza 7. kuadron da. Iñakik ikusi dago egin dago apur bat barruzko gestu, eta ikusi dago nine barru edo hila, armabiku bota dago, jakin dago ez dagoela perfecto bota bier, inderra apur bat bota eskero tanto zala eta tanto politxun da. Launa. Ibai. Hortxe sartu bideu Diego eta lehin du hortxe atropeietan edo kortadi botaten aprobetxoan du hori kanpo da. Gelditzen
Meritoa izan du, Ibai Erkiagak, azkar bota gero, baina zabaldu egintzaio, kanpora joan da, eta orain arte beti gorriak aurretik. Buru berdenketa izan ditugu, baina Goikoetxeak eta Ibai Erkiagak ez dute lortu aurre hartzea. Bai, lehen esasun modu nioa igual pelota lekuan bentajia porrate eukilik Iñakik eta Ibaik, baina publiku esan ginke Diego eta Igonen alde duzela, eta nik pentsatu dute nahiko da bela, normala dan modun, nahiko da bela txapela irabazi, baina galtzen bada bebe, aurtengo udan indako biernes eta jokatutako partidukin eta Gerniken eurek eukidabene movimientuaz, inbeste gente frontoien aspaldiko partez alako ilusinui sortzi afizionauei eta bai zestaz jokatzen da ben gaztiei galduarren oso pozik egongo di Diego eta Ibon, da bai euren enpresako danak aurtengo udan indeko biarraz eta maitzen danin zeuru goiketzetan datorren urtin barri bitxeko eta ia zesta puntiai beste ilusio edalako beste positibo ikusti zesta puntiantzako gauza. Aldazabal, 10 tanto jokatu dituzte, 11garrena dau. Goikoetxea, Aldazabal, aurrera joango da pelota hori. Begira. Eskura mandio Aldazabali. Horitxe da Goikoetxeak nahi duena. Rebote luzeak hartzeko aukera izatea, baina gehiago asmatu beharko du, aurrekoa baino. Ondo, oso pelota gatxe saltio duen. Oso pelota gatxe. Errebes ez orain. Eraman Diego. Eraso betean ari da Zumaiarra, azo tanto egin duen. Lehengoan, final aurrekoan Bilbon, Kosta ginen entzitzaio motorra berotzea, baina gaur ez du gerorako ezerritzeko. Ez tanto ikusgarri segin dago Iñakik, ez da lehen komento modun oso velosia handixe mototza pelotiai eskumiaz erreboti hautsu bi praktikamente perfecto, eta Ibonek erutxu pelota bi oso gatxak, Diego beste bat, eta gero amaitxu dago bitxu zelen, ez da, kriston portadi perfecto botata da tanto ikusgarri segin. Aurreneko aldiz oraintxe 6 eta 5, Goikoetxea eta Ibai Erkiaga markagailuan aurretik. Bete eta Jostaldi pilota lekua. Iñakako txapelketako finala ikusteko, Diego karrapatu da aurrean, txapagaina utzi, Ibai ez da iritsiko. Bai, jugadi botatekotan, nik pentsetu doixe bota bidala, ez da, sakerreztun hartzen mozuan lauen, gaina Iñaki banaiko harina eta dau, orduan ez dutza denpora egemoten haringarin juteko bertora, eta erabaki dago berton dejadi botati, eta nik pentsetu jugadi botatekotan, hoixe bota bidala Diego, eta aukera danak aprobetxau. Ibai Erkiaga abiatu da atzetik, baina metro asko ziren. Eta ez da iritsi. 5. berdinketa. Partidu gorra izango da ino, hemen frontoien remate batzuk egongo di, baina ez normalin egoten din beste, eta fizikamente ondo aguntau dira hemen partidu. Sake luze egia, Goikoetxeak eta kantoa urdinentzat. Aspaldi Goikoetxea jokatu gabe dago pelotaleko honetan, eta konfiantza sakean izateko eta bar altegarria da. Apurat suabe, atatza 6 txerdira atateko alainaz ata dau, baina eskapada apurat hartu dau frontizin, apurat efekto normala ez dau egin eta pelotik apurat raro urten dau frontizetik eta pasa asko itxik izan da pasa. Bera jodu, errebotetik pelotak bizkarrean jodu, Ibon Aldazabal eta hau ere aurkariai oparitutako tantoa izango da. Espistatu egin da? Bai, suerte txarra euki dago. Lehen esatzutu modun ez da, errebesaz kontuz euki bidau, ze horrek rebote luzik emote zuze Iñakiri, berak aprobetxau itxen dago, eta ikusi haunin rebote luzidoiela, bera zidaringarin
aurrerutz posesionetako horra margarren kuadro ingurun, eta ez da konturatu da suerte txarra, normalin pasetan ez dan gauzi, beran lepun jodo pelotu. Ibon Aldazabal, txapelketa honetan 58 zenbakiarekin ikusi dugu, aurreneko egunetik gainera, baina hori ez da Danian erabiltzen duen zenbakia. Ez, Ibonek 15 garren zenbakixe ibiltzen dau, eta lehengo baten pregunta honotzen ia zeitxik erabiltzen man, derrota 18 eta esplikauzten apur bat, eta beraz, totalmente de acuerdo da, eta berrota 18 zenbakixe ibiltzen dau Danian Jose Ramon Oiarbide, ez da, eta Oiarbide izen da pelotari bat, iguela hemen Euskal Herri zen, ez da hain ezagune izen, jokatu baden pentsetot urten bat Aitarte Totorikan enpresan, baina Ameriketan apurate ezagune izen da, eta azkenengo 8 urtetan izen da gure sindikatoko IJAPako presidenti, ez da, eta zesta puntian alde kriston bier asko indau Oiarbidek, eta Euskal Herriko Federazioaz kontaktu nipini ondala urte bi, aurten pasaudana pasetako, ez da, enpresa bi egon deixen, jakinarazi Euskal Herriko Federazioai eta munduko batzarrai baduzela pelotari asko Ameriketan jokatu leku izenak Euskal Herri zen, eta enpresa bi egoteko aukeri badauela, eta aurten hori kumplidu da, eta gero aparte Ameriketan guk Danian negozio egun akuerdo hori urrengo 4 urtetarako, eta berak erabaki dago, beran omenez berrota 18 zenbakixe ipintzi, eta ni totalmente de acuerdo na, eta bitxan date oso idea hona, eta zorixenak emototzete Iboni amendik. Heldu eta berriro partiduari, 8-6 Goikoetxea eta Ibai Erkiaga aurretik. Zabaldu eginda errebotea, Goikok arrotu egina izan du, gara izibitsi da Aldazabal eta atzera korrika joan behar orain. Diego Ibai, errebese zerdi erdian. Aldazabal Erkiaga Beaskoetxea Aldazabal ondo gurutzatu du Berti Etzibio Aldazabalek Ibai Estua doa ondo Erkiaga Diego Berriro Eskubiz eta zona eskatu Goikoetxeak horreko aukeri Ibonek hortik domina bida oso hortxe bota bida batzeko zulora txula topeta Eskubiz orain Berritxo erra Goikoetxeak ezin izan dio Erkiagari lagundu atzera lekitxarrak Beaskoetxea txarra da ondo Ezker Armanen laguntzaz ondo utzitakoa Beaskoetxeak iritsi Ibai Erkiaga eta tantoa gero berak oso ona azte tanto bat ikusgarri zein nio, ezta Ibonek azken erdikantzeut egon da, eta lagaitza errebotetik Diegoi, estrategikamente lagatza, eta oso rebote ona Ibaik pelota gatxa sartu dau horman gora, baina gero entrego hitza Diegoi, eta Diego bota dau jugada oso politxe, pentsago tanto hitzala, baina peloti bote handixe indau, da Ibaik erantzune botatza kortada bat, perfecto bota duna, eta tanto oso politxe. Orain arteko alderik handiena, 3 tanto jarraian egin ondoren, Beaskoetxearentzat eta Ibai Erkiagarentzat, huts batzu ikusi ditugu hasieran, baina ederra doa partida orain. Aztertu egin zaio Beaskoetxeari, Goikoetxea. Eta betik gora abiatu da, nola zuzendu du Goikoetxeak orain Zabalera, kanpora. Lehen da bizi barrura, gero kanpora, Ernez egoen Diego.
Bai, ondo bota daue Iñakik, apur bat arrezgo egin dago, ezta? Badaki Diego Barrure sartukoa gola, ze bai bidaue joku hor Diego, ezta? Aurreko pelotasun ixe gainetik pasau dau Ibon, orduan alin bidau Diego, beran horrek eskumakasuk ebaten, eta usetxe botatza zabala, intensino justiziaz botatza, apur gaitxik kanpora bota. Beaskotxearen sakea. Falta. Bai. Lehen luze egi, orain labur. Egi pelota alferri galdu ditu Gernikarrak. Eta beste askotan ez bezala gaur, hemen Diegoren aita, Gonzalo Beaskotxea ikusi dugu. Ez dakit frontoira sartuko den, kanpoan geldituko den, baina ez da nervioak pasatzera etorri zalea. Bai, hoxe fami duk ez da, neure haitxaibe bardin pasetakon ni neu benitzen egoten nervioso kantxan, da bera etorten zan ni neu ikusta sufridu itxeban eta hortako nahi zeban etxingatu eta hori horren nerviosuk ezin di kontrolau eta digon haitxaibe bardin pasetako eta danok eska bardinek batzuk geixa sufritzen da beste batzuk baino eta digon haitxan kasu goitxe da. Diego Ernez egoen, bote handiatuko zuen pelota hori eramaten laguntzeko Ibai Erkiaga. Toki txarrera joan zaio pelota Ibon Aldazabali, 11-7. Emoten da Ibai ez dagoela gatzen ondo peloti, pare bat koako zabala ontxeo ikusiako gestu itxen zestiai eta ez dakit normala ez da holan hiru pelota botati zabalera eta beran buruaz besta baina oso posik egon tanto inerro. Hiru tanto egin ditu, beste guztiek baino gehiago, orain arte Atzela Iurdinak, Goikoetxearen sakea. Tanto da Igorentzat. Esata jona ino hori oso ondo gota doi Igonek, atzeko ormar arte, kantxar dixen zierkun da, baina Ibaik sartu biherra eukida hori eziban itxi, atzeko ormatik, atzeko orma gota daue Igonek. Lehen berriketan ari ginen bitartean, pelotari hoi baten irudia erakutsi dugu Fernando Lopetegi errealizadoreak, Juan Antonio Rementeria Remen urte askoan. Pelotari handia izan dakoa, munduko txapelketa besteak beste irabazitakoa, gaur hemen da Hondarribian, Aialai World finala ikusteko. Oraindik ere zesta puntarekin lotuta. Bai, gustau etxako Remeni, ez da berak urte onak bizi zituen, oso kategoria handiko pelotari izan urte askotan eta ondino gaur egun guzteo itxako zesti eta daukezen aukera danak aprobetxetetxu frontora juteko bai Gerniken edo Martinen aldauen lekura. Tanto, orain Diego egin du eta berriarekin ez da eragingarria izan eta zabaletik Diego bederatzi garrana egiteko aprobetxatu du. Remenen semea gainera pelotaria da, ez? Bai, guk Ameriketan oso trato ondixe dugu Remenen semiaz, ez da, oso mutil maju da, bizida, Evergladesen bizida, kokodrilo hartin bizida beroi, Forpiersen debutauan, ondala marra mabi bat urte, eta han pare bat urte jokatuta gero, beran ama bizizan Berton Evergladesen, da ara juti erabaki ban, eta eitzen dago bierra olako leku turistiko baten turrek eitzen kokoriluk erakusten jentiai, eta peti goten da Euskaldunek ikusteko prest, eta gu juten garini ara tratetuzku erregin modun. Bera etorten da Dania askotan pelotarisek ikusta, beran herrikuk handaukez Minte, Diego, Gonzalo Beaskotxea, eta oso posik etorten da, eta kuston oso harreman ona dugu Remenen semiaz. Oso pelota zaila eraman du Ibon Aldazabalek, inpilean dugu finala, 9-11, Beaskotxea. Lurra ikutu baino lehen, sartu saskian Ibonek eta atzera bain badakilako indartsu joko duela Aldazabalek. Baina bidean, Beaskotxearekin topo egin du pilotak,
Agindu nahian, pelota berriarekin. Ibon Aldazabal. Goikoetxea, aurrean arrepatuko du Diegok. Txarra zen oso. Oso txarra zen, Ibai Erkiagarentzat, egitzatua, baztertua, 10-11. Hoxe bida bezta, pelota barrixea eta hor beste fronto baten igual Diego, errematetan ausartuko zan ez da, baina baki hemen oso gatxadala erremati sartzi eta botatza, intensio guztiziaz ez da, igul jonda txula botata eta bera urtetza, baina azkeni pelota gatxa epinitza Ibairi eskerreko orman da, eta 11-10, finala ez da erabakitxe amaitxu arte, amagoz horretatu. Pelota besta berotu, baina litekeena da berotzen denean behar bada beste pelotaren bat edo ateratzea. Bai, nik igona zeiot berbat, bai atzo eta bai gaur, eta nik esatzen ze pentsete duten da ze estrategisa ibili bidaben, ez da peloti berotzen bada, eta beste bat, eta ikusten bada pelota barrixa estantuk egitxutxuela, hortxe estrategisan segidu, ez da, ze pelota bizitxaz ustorua ibiliko di Iñaki eta Ibai. Erdinketaren bila gorriak, Aldazabal. Ibai. Horraz pelotiaz jokatzeko inigo fizikamente ondo mida, ez? Pelota barrixaz jokatziaz gain, ja errematibe praktikamente eliminaute da, eta pelotazo asko gota bidi frontizera tanto itxeko, eta hori azkenin partiduan azkenin igerri nike, oin pasabako modun, ez da igual erdi kantzaute esa aieten pelotiana indar bardina ze hanketan, da pelota errezak faieten di geisha kantzaute zauzen. Azken berdinketa seinako izan da, geroztik aurretik dabiltza Goikoetxea eta Ibai Erkiaga. Goikoren sakea. Diego Katurarik ezki eman, Erkiaga. Asko zabaldu da. Kanpora. 11-12. Ez batak ez bestik ez da ikusteko Diego Ibe gestu eitzen eta Ibairi batzutan holan izeten da. Diego gestan nahi arrezgau izen errebotera botateko eta imaginetena intensinio izen da txula botateko, baina bera urtetza eta Ibai ondino txartua, ez da eskerreko hormijo eta kanpora joako pelotuz. Beste aukera bat izango dute aurkariak arrapatzeko Diego eta Ibonek. Erkiaga. Aldazabal. Ibon. Oso ondo. Amabina. Hor, Goikoetxeak errebesez erraboteatu duenean zalantzan ikusi dugu Diego eskuinaldean gelditu edo barrura sartu, hor arrizko pizka bat... eske azkenin dudan egoten zazta, ze igual alako baten botatutu Ormabiku, ze Goiko errebotieten da benin, badakizen ez gatxadala erremati botaten, igual Diego barrure sartu dako, eta aprobetxoilik aukeran bat Ormabiku botateko, oixitxik Diego gonda erdi dudan, eta gero barrure bota dau, eta Ibonek pelota gatxa sartu dau, ez da sartu, ez bote pronto, ez bote korrido, horre erdibidin sartu da, eta oso pelota zogona batzeko zilora. Amabina, lehen da biziko setean gaude, Binakako txapelketako finala, Goikoetxeari laburtxamar geratu zaio, nola edo ala eraman du, aginte makila Ibonek dauka tanto honetan, ezko esmatu erdian Goikoetxea. Txapara. Oso indartzu moztutakoa zen, baina txapara bidali du. Zumaiarrak 13 eta 12. Azkeneko aldiz aurretik 5 eta 4koan izan dira Beraskoetxea eta Aldazabal. Oso parekatu da doa. Lehen da biziko jokoa. Beraskoetxea, sakearekin kontuzen lidatu du, bi falta egin baititu. Ibai Erkiaga.
Libre duela esan dio Diego Kiboni. Oso ona. Laugarrena. Aurreko tantu mota dago eskumiaz eta berabe konturatu da ez dutzala Garrixo sartu ondo eta ez du kruzeu eskerreko orman da usatxik sartu daude Iñakik peloti nahiko zabalin da kortadi bota dago, azkenin txapa bota dago, baina bere goki daukeri. Da oin sartu dago momentu ikusiako Garrixosko egeiza sartutza jakin dugu intentzinoaz bota bidauela eskerreko ormata eta praktikamente horratzetik perfecto bota da. Azken laura jarraian egin dituzte gorriek. Bakarra behar dute lehen da biziko seta irabazteko. Baina alkaiak ez dira urruti. Lehen da bizi hau egin beharko dute bizirik segi dezaten. Erkiaga. Horreko dio, gaukeri. Upsandiak, Leketiarrak, 15 eta 12. Orain ere ez dakit, pelota zuen ondo gelditu edo zer urte. Ez da gustora, ez dakit zestua ez dagoen gustora edo baina oinbe bardine pasabako sartu dau peloti eta botaten dauela urten itza peloti. Normal, bai, hor ikusten da ez da barrone, ez da ikusi izen, baina seguruna barrone ez dauela gatute euki peloti. Da pelota leku inigo errebentau bierrin da, oso ambiente handixea frontoien eta honek Gernikarrak oso posible lehenengo zeta irabazitxe. Gernikarrak eta Berretxuarra, bixe. 6 berdinketa izan dira lehen da biziko setean. Azkenean atzetik aurrera etorrita lortu dute Beaskotxeak eta Aldazabalek lehen da biziko seta, baina erdia baino gutxiago jokatu dute, asko falta da oraindik. Eta ez harritu hirugarren setean ikusten balin baditugu lehia bizian. Horrelakoetan pelotariak zalantzak izate aldu, saskia aldatu edo ez. Ez to pentsetan, zuk normalin dukuzuz ez to bat, ez da bat azibitzen za, eukizenke beste bat edo bi repuestokuk, baina nik ez dakite izese pasabakon, igual izenlik kasualidadi, holan hiru lau pelota ez gatzi barrun zestan, baina nik ez to pentsetan burun pasauak honip zestie kanbizetik. Horentxe Xabintza aldamenea zuen eta galdetu dio zer eta gaizki esan dio Ibaik atxedenak mesede egiten dion eta lehen segin dituen pelota horiek ez dituen alperrik galtzen. Amaitu da beraz lehen da bizikoa eta lehen aipatu duzu proiektua martxan jarri dutela Euskal Herrian, baina Ameriketarako beste proiektuaren bat prestatzen ari ote diren edo zerbait entzun dugu zurrumurru bat, indigo? Bai, Daniako enpresi, ondino ez da zabaldugu frontoie disembre arte ez da, baina ja, ziga, ni bertan Daniako representanti izen da, eta bai Goiarbide lehengo presidenti izana ondino sartute da horra asuntun eta geure bidez eta Gernikeko enpresiaz Gernika Jaialai Events enpresa barri honaz batera hor gabiz ez da, enpresiaz berbetan ia zabaltzen danin frontoien horre febrero, martzo aldin ia organizau lehiken txapelketa bat 10-12 eguneko kanpeonato bat, pelotari honenekin. Gehixen bat, beti egon izen da Ameriketan, txapelketa olako referente bat, ez da, batzutan Citrus izen da Orlandon jokatzen izen dana urte askotan, Orlandoko enpresi interesa galdu indaue zesta puntiaz, eta ez dauke itxura honik hori kanpeonato jokatuko danik, eta gero Miamiko enpresi euren jefik zesta puntiaz ez da aposto ondirik egiten bez, eta ez dakieu Dania eta Miamin arteko erlazio honik egon lehiken nolako txapelketa bat organizetako, eta orduan erabakieu Gernikeko enpresiaz berba egin, da ia martzun organizeteun, ez da, eta momentuz eukitxu reunio batzuk enpresiaz bai Danian eta bai Gernikeko enpresiaz, da gauzak oso ondo doiez, idea oso ona daukauz, eta dana ondo badoie, nipetzetot horna febrero edo martzu aldin holako txapelketa hon bat organizeuko ule, Daniakoen partetik eta
Gernikaz batera, ia ilusio sortzeun zesta puntian mundun eta gune da aldanik eta geure partetik ipini geixen, etorkizun on bat ikusteko zesta puntiai eta geuke eukiun modun aukeri zesta puntan jokatzeko Niraitxek eta Remenek eta Diego Naitxek eta Felixek eta eukidaben modun jokatu 25 urte, geupe aprobetxetan gabiz da gaztik olako aukeri aprobetxau leiken eta Ameriketan jokatu eta bai izpari zen bai. Hasiera bigarren zeta, lehen da biziko tantoa, Goikoetxeak eta Ibai Erkiagak egin dute. Lota bizia atera du Goikok, Horriotekira atera nahian, Arrebotetik ez du armatu, Diego Katzera, Ibai. Edo bazterko pasekoan, Bana. Horrebotean mindi egiten ari dira, Bai, eske hemen frontoin hoxe da, ezta, zuke neurri hartu bitzezu eta lehen dibiza horraxe botaten. Eta lehenengo zetan klabi nik betzetot izen da pelota motela hua eta da binine Diegok eta Ibonek, hoxe, ez da jakinen dabe hortxe atzeko errebote ingurun peloti ipintzen eta kontrarizuk eitzue utz batzuk normalak estinek Ibaik utzitxunek eta gero Iñakik bota dauen kortadi txapara eta holan izen da, ez da, aprobetxo dabe pelota motela. Aldazabal, Goikoetxea, Erki, tanto egitera joan da eta bai lortu ere. Lezustean harrapatu ditu, preso zautean eskuinaldean Easkoetxea, atzean Ibon eta zundoan nun, pelota han ipinitu. Intensio ondizioaz bota dago Iñakik ikusi dago oso hueko ondixe, honek pelotik ez dago hainbeste urteten eta bote haikixe bez dago ondixe itxen da, hoxe itxek arritzak dago ikusi dago hueko ondixe eta intensio honaz, tanto omen dago Iñakik. 2-1, Urdinak aurretik, Aldazabal. Herria sartu behar izan du Goikoetxeak. Aldazabal. Berriz bai, baina orain txapada jantzaio, intentzio berbera, jokaldia antzekoa, baina zentimetro bat, biren okerra izan du pilotaka da horrek. Da estraña hoiate, Iñaki normali ez da holan arrizgietaku aurrin hartzen daurin, berak gustora ibiltzen dauen posturan, igual eskumiaz, baina errebesa ez da beran fuertiena eta pelotazo bi, errebote bi, erabaki dau, arrizgeti bat intantoin dau, besti txapara, baina probate neube sorprendi dau. Bigarren berdinketa, pelota aldatu dute gorriek, Iziarekin ari dira Goikoetxea eta Erkiaga, Berriagoa, motelagoa ateratzen dute Easkoetxeak eta Aldazabalek. Lehen da biziko seta irabazi izanaren lasaitunarekin, ekingo diote bigarrenari, baina hartzerik ez daukatela jakitun dira. Easkoetxearen sakea. Erkiaga, koso batzera. Utzi egin dio hori Ibonek. Esku bizera eman. Ibai. Aldazabal. Oso pelotazo ona. Oso ona. Atzeko txula asko urten da, baina oso pelotazo ona izan da Ibonek. Eta orain tantoa, Goikoetxearentzat. Lehen da noizikoan saiatu da. Aizte pelota saskian sartu eta gero labur gelditu zaio bigarren ahalegina egiteko. Eta Goikoetxea atzera joan da orain saskira, beste pelota bat atera nahian. Hor suerte txarra euki Ibonek, atzin hartu dau, intensio guztiziaz kriston errebeskazu bota dau, txula jo dau, da urten dau normali baino gehiago, ez da batzutan holako hor goitxik etorten da pelotit atzeko txuli joten da honin, asko urteten dau eta Iñakik aprobetxo dau errebotetik bixen bitxartera botaten da batanpen dau. Zer egin duen, pelota berri atera duen edo... Pelota zuria.
Aldazabal probatu du. Eta pelota berri horrekin. Kanpo sorta bat egiten saiatuko da aurrelari gipuzkoarra. Aldazabal. Atzera berriro Ibonek. Ibai Erkiaga sartu da, Diego, Oto Laster. Erki atzeratu du. Ondo Ibai. Hauzi eginda, pelota gelditu. Ibonek atzeratu. Ibonek bote korridora. Erkiaga. Hoixen bidau Ibonek, horxen neurrixi hartu. Eta aldaun bitxartin mintzate zemon rebote luzi Iñakiri. Ibon. Barrura Goikoetxeak. Atzera berriro Iñakik. Aldazabal. Goikoetxeak. Urrutitik bota du txapa gainera. Ederra. Arrezkatu nahi da Iñakik. Bai. Arrezkatu. Peloti ontsa eta daugerak, kriston toki duke pelotik ikusten da, berotzen bada pelota bizixe izango dela, baina igual peloti barrixe dauelako, pentsa dago ez dauela bote handirik egin dut, arrezak egin dut, eta asma egin dut, dejadi bota dago nahiko ondo bota da, tanto egin dut. Datorren astean hasiko den buruz burukorako ere, entrenamentu txarra ez. Arrasta utzi duen Izardiarekin Diego Beaskoetxeak lurrean, hori lehortzera atera dira bien bitartean, Gernika Jaialai Sako pelotariak animatzera etorri diren pilotazaleek ekarritako pankarta ikusi dugu, oso atzetik bota du, sortzitxik bota. Ikusi indau Diego beran albun dauela, eta gaina Diego hasi da justo beran atzetik garin-garinget, orduan uxe bentaji euki daue Iñakik, eta arrezko egin da oso urrinetik, baina asmo egin da. Lau eta bi. Goikoetxearen sakearen zain. Beaskoetxe aurrean. Aldazabal. Atzera Iñakik. Diego. Goikoetxea. Utzi Ibaik. Eta ezin. Beste bat, oso ondo, intensinia esbotata, atzeko horma. Ibaik pentseto konfundien dela, ez dakit apura zabaldu jakon peloti, edo pentsan dago egeixan urtin dira baina beran peloti zen hori. Azken nunean utzi. Bai, azkeneko momentun lagadau, baina gatun da. Pentsetot igual Iñakik pentsatu ikusi, nahiko tranquilo gonda hemen, da pentsatu Ibai sartuko zala, eta azkeneko momentun lagain dago, orduan berape sorprendiu egin da, eta nahiko postura txarretik errotu. Beaskoetxearen txakea, berdinketaren bila gorriak. Ona. Erkiaga. Euren pelotia zai, segitzen dabe, euren pelota motelaz. Hortxo kudeo kontuzio. Beste bat Ibonek. Lehenko dezen luzea. Bisa, bai. Hor suerti duki dau, da berak, seguruna, beran burua zontxe pentsetan egongo dela. Ezin dagoela horrek pelotak emon, ze azken Iñakik ez da ondo kalkulau, baina ondo ipinizen bazan errebotera. Bata hobesti horrek pelotazo bisek Iñakik hortik minon dixe eitzen daula. Seguruna Ibonek analizetan egongo da horrek azkenengo pelotazo bisek. Lehen da biziko seta bezala hasi da, bigarrena, bana, bina eta launa egin dute lehen da bizikoan. Gauza bera, hemen, bigarrenean.
Easketxearen sakea. Ezta sartu da. Diego. Etzi Goikoetxeak Erkiagari. Ies egin dio horrek ere. Eskotan gertatzen ari zara, harrigarria da. Ez da, hori normala ez da, berabe sorprendiute da, ez da ulertzen seitxik pasetakon hori oini. Emoten izen da ondo gatute daukela peloti, baina, ez dakit. Igual hona urteten da hori izenek aru aportute daukela, baina behitxu eitxetza zestia, ez da kanbizetan zestu, orduan ez dakit esaten dute seitxik pasetan dago. Aurretik dira, Easketxea eta Aldazabal bigarren set honetan ere. 5-4. Erkiaga. Oini behiri pastetako nada, nervioso epiliko da, hartzen dauen, eskumia sartzen dauen bakotxin, baina horrek aurreko pelotazuko egun daukez, eta gaur oso egun handixe da, finala, eta egun txarra horrek gauzak pasetako. Azur, eta Goikotxeak atzera, erantzun bikaina, Aldazabalek. Goiko, morrazio zatzeratu, ondo, egon. Diego sartuko da jokoan. Han? Entzo, gainetik esari dagoela. Bai. Eman dio eskudiz orain. Ibai Erkiaga, gatzera Diego, gatzerako da pelota hori. Goiko. Ibon. Oso ona, txula barrera. Easketxea. Arriskatzeko asmorik ez dauka, bipadeta kanpora bai. 6-4. Bai, dudan onda Iñaki Zerrin, barrune onda Diego, eta Zagiruk esatza, hormabiko botateko. Ez da, igual beran burun eukikoan barrure botateko, eta azkeneko momentun esatza bi barrune ondalako Diego, eta hormabiko botatako kanpora joako, baina hoxesan botabean juade. Azken lautantoa jarraian egin dituzte Diego eta Ibonek. 6-4 aurretik dira. Easketxea. Ahora. 7-4. Ibetzetot ez da bela nahiko oin ikusitxezean dagoen situazioa oin Diego eta Ibonek dauken dana mongo da bela, oin ikusitxe zazpitxe lau, hause da euren aukeriz, hirugarren zeta bostera bakio zelan izeten da, oso harin juten da, gauzak zeure kontran ipineik ez oso errez pare bat irutantotan da amendik aurra daukez, sortzi tanto, igual udako sortzi tantoik importantienak batantzako eta bai bestientzako. Ja, dejada berriz ere, baina arroa, erandu abiatu da Diego, arrapatu egin du, hala ere. Goikoetxea. Ibon. Goiko. Bote handi hartze zala nahi zuen, ez du lortu. Ibai. Ibon Estibiz, Goiko. Diego Tondo. Ahondu dio Aldazabali Erkiaga. Altura mandatzeratu. Easketxea. Zabale gatura zaio. Goikoetxea. Erbestan dugu, ez da rota. Gatzera joan ardu Ibaik, gatzera joan ardu. Bai. Diego. Orain bai, jokaldia baina kanpora. Oso gutxitan hartu du jokaldia egiteko erabakia, baina txaparen gainean jo. Eta tantoa Goiko eta Ibairentzat arnaz hartuko dute. Bai, lehen Goiko kaporretxeo duen bardin ez da, ikusi dau, lehen Goiko ikusi dau Diego barrurin dauela pausu eta hormabiko bota dau.
da oin Diego bardin egin dago, ez da, hartu dago, ikusi dago goiko barrunozko pausu egin dauela, eta hor postura, alboko postura bardinetik, jakin dago nahiko ondo markete baban, tanto izango zala, eta ondo bota dago, baina itxigaitxik kanpora joako, pena bat izango. Erazkotxeak bi falta egin ditu sakez, baina hemen sake bakarra dutela kontuan hartuta, elkarri nahiko ondo adibida sakeak entzen. Bai, eta lehen faltata dau, justo pasa atata gero, nimbitzetot, lehenengo pasa atata dau, eta gero urrengo sakia erdi bilurra zata dau pasa zatateko, eta laburre izez, da? Hoiz izen da berakitxun falta bisek, baina ostontzi nahiko ondo ataten da biz. Eta gero da fronto bat inigo, saki desbentaji izenarren, aurrin ez da sakerreztun tanto asko itxen orduan entregeten mozu saki be normalin peloteuk segidu itxen dauz ze ez di atrebitzen jugadak bototen. Ondo gurutzatu eskubiz Ibonek. Hora. Diego aurrera abiatuta zegoen. Metzion hau kontuluan pelota eman nahi Ibai Erkiagak. 8. iritsi dira. Atxedena hartzeko eskubidea badute orain. Eta agian, Ibairi batipat ondo etorriko zaio esertzea eta konfiantza pikin bat bere buruarekin hartzea. Nik pentsetot dane, Ibonek eta oin igual estrategikamente normalin zuko tantu egin sortzitxo bozo izela, normalen da segitziz da, baina keba, hamengo frontoien hainbeste pelotazo bota bitxue, partidu oso gogorra doie, tanto luzik eta oin 8. tantun laurek eskartuko dabe deskantzu bai Diogok eta bai Ibonek eta Iñakik eta Ibaik bai, ez da, apur bat burua sentau eta konturatu 8 bost doizela bakarrik eta ondino partidu barron sartu zela. 311 pilotaka da jo dituzte, lauren artean 54 minutu oraintxe beteko dira. Alai Golturreko binakako torneoko finala jokatzen hasi direnetik. Hondarribiako Jostaldi pilotalekuan gaude, giro aparta eta partidua ere maila berekoa. Ez da, gaurko egune da, azkenin oingo udako premisu, ez da, lehen ezagun modun, aurten era ezberdin enfokadua zestapunti Euskal Herrixen, eta ikusi da gentik respondi duela frontotara juten, eta gero azkenengo azkeno egunin hemen frontoi holan bete dagoti, azkenin premisu da. Igual ez da frontorik egokixena zesta puntako munduko txapelketa baten finala jokatzeko, nik behintzet holan pentsetot, ez da, nik pentsetot igual Gerniken edo Markinen tradizio geisha egondan herrixetan izen bileukela finala, eta baina, aurten hemen erabaki da, antolatzaileek eurek euren arrazioik eukiko txue, baina seguruna etorkizunin datorren urtin, urrengo urten baten, niri guztaukaten bintzet Markinen edo Gerniken ikusti gaurko egune pelotari honenekin eta frontoi holan. Gernikan Master Seriesen barruan bi txapelketa antolatu dituzte eta biak Ibon Aldazabalek irabazi ditu. Lehen da bizikoa Erazkotxearekin eta bigarrena Olaran bikote zuela. Bere enpresak antolatutako beste torneoak Gasteizen izan zen eta hor ere Aldazabalek irabazi zuen Erikekin batera. Hondarribian Goikoetxea eta Ibai Erkiaga gaurko finalistak dira lehen da biziko torneoa irabazi zituenak, Kabanidasen Goikoetxeak eta Urtasunek, eta Donostian Goikoetxeak eta Xabi Intzak. Hasi dira berriro, 8 eta 5 aurretik, Erazkotxea eta Aldazabal. Ibon. Ibai. Goikori Aldazabal Erazkotxea era goikor eskun euki dau
Ez dakit, igual markagailuan aldi ikusitxe, igual eskapetan ikusten dau finala apur bat, da, ez dakit, erdin nervioso sartu dan, bertora etorriako, pelota errez eduki dau, baina gutzein dau. Baina hori baina horretik, barriro esango zut, Ibon ikustot oso ondo beran pelotiaz zeritxo jokatzen, pelota sartu eta hemen atzeko hormani pintxen, oingo tantun behi baiko oso pelota gatsa sartu dago. Masakea, Ibai Artiaga, atzetik. Ibare Bila. Diego, Ibai. Sartu biko Diego. Goikoetxearen lana orain. Errebotea Eskubiz. Aldazabal. Haze partido egiten ari den. Erritxeko atzelaria. Diego. Peloti sartu den Diego. Artiaga. Ibonek aukeri Eskubiz. Goikoetxea. Aldazabal. Orain sartu biko dau. Ondo. Goikoetxea. Askotan sairuke hoxe pelota segona izaten da, ez da, amenatzeko hormatik berak badaki ez dela jauko hormara, ara 7-8 garren tankora, 7-8 kuadrora arrimetan alegin du, eta hoxe indegu Ibonek ez da, lehenengo ondo urtetza, pero bigarren rebote luzi emotza Iñakiri, baina hori kontroletan jakin diruzetan da. Goikoetxearen tantoa ere ederra izan da hortxe, duzu lehen Diego keraman duen pelota zaila. Artisti da Diego, nik gaztetatik jugatu beran kontra, neure edadea bardineku da, afizionauetan da bai profesionaletan artista utze da, holako pelotak sartzen eta pelotari oso musio. Aldazabal, Erkiaga. Ezkitik orain Ibonek, Goiko. Eskubiz Ibon. Tanto. Gehiago egin du erdira Goikok, edo ez da zertatu denok. Ibonek botado eskumiaz, da erdi guk ditzotzuk karambola, ez da, jodeu frontixin eskerreko hormatik nahiko urran, eta eskerreko hormi jodeu nin, Goikok pentseu dauen, baino geisha zabaldu da peloti, ez da. Bera zain egon da eskure etorriko salakun, eta hoxe efektu hartu daunin, karambola esateutzena, zabaldu inda, eta normalin, Iñakik habilidad handiz euke horleke pelotak sartzeko, baina oingun ez da usartu, baina probate suertezko tantu izen dela esan gintu. Sartu egin da Iñaki, ondo utzitakoa, 7-10. Gune garrantzitsua erabakigarria izan liteke hau, eta ez dio Zumaiako txapeldunak ies egiten utzi nahi. Orain espaldin da dute beren jokoa pixkatxo bat indartzen eta pizten, akabo txapela. Momentu oso importanti izen da, hori tantu Diego eta egin izan baben, ja 11-6 izan ozan, ja alde handixe, gaina oso ondo jokatzen bisek, eta publiku euren alde oso alde handixe izan ozan hori, baina Goikokoa dejari otati erabaki dago arrizbeute, eta tanto da, hamar desazio. Beaskotxea, moztu, Goikoetxea. Ederra doa. Aldazabal, eta zaila sartu du. Goiko Eskubiz orain. Erazan Gipuzkoarra, defentsan Gorriak, Ibai. Gorri bete pasatxo, finala nazirenetik. Hortxe du Goikoetxeak. Kampo zuen. Auzkaria, barrura. Hortxe eta hamar, kanto. Izan da Goikoetxearena. Hortzago kanpora doila eskerreko hormi jodabenin, baina beste tanto bat suertiaz, ez da batzutan holan toketen da, eta oingun Goikon alde toka da. Ardura Goikoetxeak hartu nahi du. Finalak ies
egin ez dezan. Hiru berdinketa izan ditugu bigarren set honetan, Banabina eta Launa. Geroztik aurretik, Beaskoetxea eta Aldazabal lehen beriziko seta irabazi dutenak. Beaskoetxeak aterako du. Diego sartu. Gaber Xamar baina moldatu da eramateko errebotea Goikoetxea. Ibai. Aldazabal. Aztartuta doa. Atera da, Goiko. Diego txokoan utzi, iritsiko alda bai. Erkiaga. Ibon Aldazabal. Goiko. Iñaki berriro. Egur batean ari da tantoan negoan egin nahian. Erkiaga. Kanpora uste. Ni beran leku nago banitz nik behitxuko nahi zestu. Batzutan ikutzen dago zestuke ulako kaskada txiki bat. Eta pelotian pixuaz, botatu zuen joan albotik, eskapa bitxen dago, ez da, zabalera. Eta hainbeste biderre kanpora bota dago, bitxo baina erabaki dago kanpora urtetik. Ni pentsatot hor kaskada txikin bat eukiko dago zestan eta beste zesta bat atako. Lehen pronto ez tezuia kanbixago ez, baina oina beste kontu bat da, nik ez da oin gehatzian, zestuan barrun gehatzian kontu dara. Ni pentsatot oina da, aruan kontu, inderrik ez duke zestuk eta berak askumiaz indar guztixez emototzata eta eskapa eitxotza. Arte hasieratik antzeko gertaerak izan ditu. Hortxe dira Gernika Jaialaiko enpresako agintariak eta langileak dokumentala prestatzen ari dira, zesta puntari buruz, eta puntxu-puntxuan beharko du datorren nirean orkesteko. Bai, dokumental oso politxe izango da, lehen oseitxik aztu jate esatik, Daniako frontoiek baduk eurekin relazioie, jundan 3 urtetan, jundileko bertora Dania, dokumentalai buruz hainbeste gauza grabautxue, bai Beni Daniako intendentiaz, eta bai pelotarisekin, bai neuaz bai erremenen semiaz, eta 4 urte daroiez hoxe dokumentala grabetan, da oso ilusio hundixe deukie bai horraz dokumentalaz, eta urten hartu da ben erabakizaz, ez da, eurek enpresa bat sortu, eta demostrau gentiai, eure be kapaz dile, genti eruten frontora, eta ilusioi sortzen afizionauen. Hortxe ikusi duzue, Ibai Erkiagak eserlekoaren gainean utzi duen saskia beste bat atera du, eta orain zer gertaliteke saskia aldatu eta gero? Bueno, oinengo dauna da, ensaio apur bat zestiaz, eta ikusia ez da momentu ona, ez da zesta bat atateko, ez da, baina derri hor atabi dago, eta otxean ikizatu zut, engantxeo itxotzola zestu, engantxeo da, lehenko baten espliko notzu modun, ez da, zestik errebesaz botatu zunin, apurat mora itxet dago, eta eskumiaz botatu zunin, albotik, hori karambolako efektu o direzinu eruten dago. Ez da erreza izango, ze nerbizuk edaz, eta final handi bat da, baina, bueno, berak alegin dubiko hau aldanik eta eraik hobetuen amondetan honaz ez dara, baina ez da berrez eukiko. Diego bera ere falta da, ez da barrura sartu den, aldageletan, bai. Nik ape esango neuke aprobetxe dola bera pedeskantzitako apur bat 18 doiez, gatzako lautantu, ez dut esango beran bizitzako tanturik importantienak, ze Diegok txapelketa asko irabazitxu, eurrezko sisterak eta bai iparraldin eta bai egoaldin bai, Ameriketan bai gortutxue tituluk, baina nik beraz da beran enpresari xukuin berbain de eurek aurtengorako ilusio hundixe duke,
txapelketa honaz, da Gernikeko herrixe bolkau inda eurekin, ez da, euren enpresiaz eta frontora juten, eta lehen esatuten moduen, ez da, oin irabazteko aukera ondizia eukez, baina galdu izen baban be, oso pozik egongo zin bai Diego, bai Ibon, eta bai euren enpresako pelotari eta antolatzaile dama. Ondo, bigeratu dute finala, baina oraindik asko falta zaie. Lau tanto behar dituzte irabazteko eta aurkariak ez daude hain urruti. Beaskotxearen sakea, sartzeko aukera du Goikoetxeak sartu txekoan utzi, baina harrapatu egingo du Beaskotxeak. Bai, ondo itza Diego, lehenengo zabalen utze itza, eta gero justo momentu esaktun, inbiban momentun barruretze dau, eta atrapo itza de bai. Atzera Beaskotxeak, lehen da biziko pilotaka da, garrantzitsuak izango dira Ibai Erkiagarentzat. Saskiak ondo erantzute mandi badio, konfiantza hartuko baitu. Goikoetxea, indartsua. Ondo Ibon. Errebes azorain errebotea. Aurrera Ibon. Goikoetxea, hirugarren pilota. Jarraian, txapara. Zerterik gaur txapalekin Zemaierrak, Mari eta Zortzi. Normalin batek hor distantzitxik inderraz mortalik bota alba dau, bera iziten dazta Iñaki. Eta ja birritzen alegin dudat, suerte txarraz, Ibonek eskumiaz bota dau, karamoli hartu dau kantxar dire bota dau peloti, eta Iñaki aukeraku eukidau naiz eta urrinetik izen txapara joako suerte txarrak. Aurreneko seta 15 eta 12 irabazi dute Beaskotxeak eta Aldazabalek, bigarrenean 12 eta 8 aurretik dira. Diegoren sakea, utzi Goikoetxeak Ibairi. Gora. Lehen esatutera, ez da, zestike ensaietan dauela, ikusi zeako engantxo bitzotzala, ez da, eta igual batzuk ez da ulertuko zer dan engantxo edo eskapau, baina hoxe da, ez da, igual fondu gehiago eukiko dau zestu, eta gero, igual izango da apurat zesto zarraue, berak lehen ibili dauena baino. Orduan beti eukitzen dau tendentzisi pelotik, errebesaz botatu zurin, gora itxeko, edo eskumiaz albotik botaten mozu, barrure itxeko, lehen esplikotzuten modun, orduan berak oin burun hori derri horreuki bidau, grabaut, ez da, errebesaz baki saltzau bidau atzin, ez da izen peloti almora hun. Beaskotxearen sakea, ondo gainitu du Goikoetxea. Atzera Erkiagak, Aldazabal. Eta pare bat etxegin ditu azera, baina ze partidu egiten ari den. Goikoak eraman nola eroala. Ordoko Ibonek aukeri. Arrebate indartua, Goikoetxeak oso aurrean arrebatuko du, bertan utzi eta tanto. Oso ona. Lehen esatuko mobil ez da kontu zotu bidau, Errebesaz kontrolo bidau, ez da hor lako pelotazo bat emoti Iñakiri harriduaren kuadroa, bai eskumiaz eta bai errebesaz minitxiko aukera musiko. Lanean segi beharra daukate Goikoetxeak eta Ibai Erkiagak, ez dago partidu honi buelta emateko beste modurik. Artea zabaldu dute aurkariek, baina hemen ezinezkorik ez dago. Goikoetxearen sakea. Aldazabal. Goiko. Beaskotxea. Ibai. Diego. Ibai Erkiaga. Erki. Eraman Diego. Esto petxetan ikutu dago, sartu inda, baina pelotik normal urten da, eta Diego dauken dana emoten dabil, ezta? Partidu ona joatzen dabil, baina baki oin daukuzela tanto bi importanti, berduko. Bakarra falta zaie, biparetak lortu baitu, 14garrena. Diego Beaskotxeak egon hemen.
Hondarribiako Jostalde pilotalekuan. Animat etorri diren bikotea. Iraztetik oso gertu dagoela ikusita. Bai, solamena, ez da, autobus ekarri dabe Gerniketik, eta berritxutik gente asko, eta ikusten dabe aukera oso ono dukela, txapeldun izeteko, eta seguruna Diegok eta Ibonek ilusio handiko partiduk ekitzuela, baina deskuidun hau hautantu ditxen badabe eta irabazten badau, euren hartin emonga den besarkadi eta eukiko den posa, espliketako oso gatsa izango da. 6 aukera izango dituzte Beaskoetxeak eta Ibon Aldazabalek. Ibonek irabazi egin ditu jokatutako partida guztiak Jaialai World Tour honetan. Diego Beaskoetxeak iparraldean atzo bertan irabazi zuen Grand Slama Idaztortzarekin eta aurreko astean Resto Sistera bikote berarekin. Aurka ere, handia izango da lortzen baldin badu. Uratu da. Errezuan. Eta Amabosgarrena sakretu hartu du Diego Beaskoetxeak. Zalei eskaini die Gernikarrak eraipena. Eta besarka hori ikusten dugun. Hortxe da. Irabazleak, lagunak, adizkedeak eta kantxan oso ondo elkar hartzen dutenak. Nigo. Bai, ez da neutzeko oso josgarri da. Neure lagun haundi xedi bai bisek, Ameriketan momentu asko pasaritxu balkarraz eta neupe amendik zorixenak emotutzete bisek asko postena eta merezitzen da irabaztik txapaitetik. Ibon Aldazabal, irabazleetako bat, zorionak Ibon. Eskerrik asko nigo. Bueno, batze besarka da. Bai, hostia, emozionalti. Ude guztiko bierra izen da danona, bai, Gernika Jaialaiko agintari, laguntzaile, danona, Gernikako afizinioiek, asko apoia duzku txapelketa guztien, eta azkenien bai gerrin da erantzunen hori ez, resultau. Astelehenean Bilbon onena eta gaur ere, lehen da beziko bi pilotaiek, behar bada urduritasunaren eraginez edo galdu dituzu, baina gero alerik ere ez, eta tanto mordo bat hemen errebotean. Bai, hasieran ezin izten dugu, hemen uda guztien ez dugu jogatu partidua bez, orduan beti izaten da hasieran frontora itxi apur bat, baina behin egin garinin eta geure joku bat aten hasi garinin, azkenin ondo junda, eta zorionez, irabazi jo guzta. Eta hau bakarrik ez, iaia partidu guztiak uste dut irabazi dituzula World Touraren barruan? Bai, kendute San Roque, Master Series San Roqueko finala, bai beste guztiek, egiz ezan, uste baino beto ez, konfitxantzia zibilina, eta gitxik jugaz berparetan, eta ondo urten da gudiek. Diego, floriturak beste baterako utzi ditu, gaur biharrera etorri da, lehenera etorri da, eta gustu emango dizu horrelako lagun batekin jokatzeak. Bai, gaur Diego egiz ezan dauke oso esperientzia asko mota honetako partidutan, eta nire modoko pelotari bat, ez daukela horren beste esperientzi, asko igerten da. Ez Diego, badaki ezageru ondo eruten beran lekutik, eta asko animetetzu, eta berba asko itxen dau, eta eskartu itxen da hori egiz. Zorionak, Ibon. Eskerrik asko nigo. Ibon Aldazabalen, hitzak izan dira, orain sari banaketa egitekotan, gelditu dira, eta haren ondoren agian beste irabazleari ere, bi batzuk, helduko dizkiogu esperientzia Diegok, baina Iboni ere hemendik aurrera eskarmentua bilatzen hasi denez, eskatzen hasi beharko gara, 28 urte ditu, karrera luzea oraindik Inigo, baina berak ere ja urte batzuk badarmatza hor. Bai, baina pelotan itxeko, ontxe duke sasorik onena duke Ibonek, ez da, 28 urtetik 33 urtera arte, utxe da sasorik onena, eta berak esan dauen moduen, ez da, Diego jakin izen daue bere iruten, momentu txarretan konsejuk emon, eta animago, ez da, eta Ibonentzako oso posgarriz, ez da, urte gorra izen da gutzeko, jugatu barik egon gara, partiduk eta kinela barik, eta udi preparado oso ondo, eta udian hasieran neuri izazten, nahi bala beran burua jolako pos handi bat emon, eta zerro beto
olako txapelketa bat irabazti berantzako. Nik amendik nire lagun oso ona da, eta zorizionak emototzet barrutik. Horrelakoetan Poza bikote batek erakusten du, eta kosta egiten da besten larruan jartzea, bat Ibai Erkiaga buelta asko emango dizkio, esperientzia handiko mutila da, eta 18 urte, baina behar bada bere partidurik askarrena egunik importanteenan egitea. Bai, eta igual arrepentido inda igual apur bat, zestu ez harina kanbizetiaz, ez da, ze gero parea pelota kanpora joakoz, eta gero azkenengo momentun ja 11 eta 8 izela kanbizia dauz zestu, eta bai, ez da, pura penagarriz ez, ze momentu honin egon da, partiduke oso ondo jokatutxu, da oso ona egin dau, eta azkenengo egunin olako egun batek itxe pur bat suerte txarra izan da. Bueno, gaztea bakarrik ez dira kantxera atera, Gonzalo Beaskoetxea bera ere, nik ez dakit partidua hemen normaletan eserita ikusiko zuen, edo kanpoan egongo zen barruko albisteen zain, baina kontua da, berari ere poza handia eman diola, eta hortxe dagoela bere kuadrilla guztiarekin. Urte batzuk gaztetu da gaur, Gonzalo. Bai, oso posi Gonzalo, bai, ez da, berabe hor Gernikeko movimientun sartute da, eta ilusioen bize duke gaztikin, eta bai beran semia zo bai, eta gaur oso posi egoteko egune. Hondarribiako zesta punta eskolako pelotariek, gazteek eta ezain gazteek hartupea prestatuko diete pilotariei, eta jarraian sari banaketa egiten hasiko dira. Munduko pilota batzarraren ardurapean, bi enpresek hartu dute parte, aurtengo Jaialai World Tourrean, bata Jaialai, eta bestea Gernikako Jaialai, bakoitza bere aldetik, lehen dabiziko zatian, Iruna torneo antolatu dituzte, Iruna Lozabalek iruak irabazi ditu, gero puntuaketaz pelotari batzuk final laurdenetarako sailkatu ziren, besteak zuzenean final erdietan izan genituen, eta zuzen ere zuzenean sailkatu ziren bi bikoteak iritsi dira finalera ere, eta finalean ez dugu hirugarren setik ikusi behar izan, bi nahikoa izan baitira Beaskoetxeak eta Aldazabalek garaipena lor dezaten. Hori Digoren aurre izango da noski? Bai. Ontxe ondola gitxi jaixo da, eta nahi zen dago. Zeuruna berai deuko dugutzen dela semiai, da eran familitza guztizai, eta gabitzu zelako txalo zaparra di Gernikeko afizionau guztizai. Txema Larriz Etxabarria, munduko pilota batarraren izenean, sariak ematen baita Txomin Sagartzazu, Hondarribiako alkatea bera ere. Irrifatzu, Galduarren, Goikoetxea, eta Ibai Erkiaga, txapela horiek berarentzat nahin zituzten, baina ezin. Txalupa batzuk ere ikusi ditugu. Kostako herria da Hondarribia, eta itxasuntzi bana eman diete irabazlei. Ez dakit Digorekin hitz batzu egiteko aukera izango dugun bukatu aurretik, hortxela bere saskiak eskuan dituela, Geroxea baterako du argazkia Gernikatik eta Berritxutik etorritako pilotariekin, eta lagunei pixkatxo bat txaron dezatela eskatuko diegu. Etxaron dezagun, unetxo bat. Hemen txarokagu, izardi patxetan, Diego Beaskoetxea. Bueno, Diego, zorionak. Eskerrik asko. Semearekin atera zara, sari banaketara. Bai, gogoa gilote semie podiora atateko eta bitu. Irabazi eta ero, posa gogo niño. Aita ere hor dabil, ez dakit nervioak ez ditu sufritzen ondo, ez partidu egunetan, eta gustora etortzen zu ikustera, baina gaur etorri da, eta beste holigan guztia bezala ospatzen ari da. Gente asko etor da Gerniketik, ilusio ondizia, dabize aurton, enpresa barri llegaz, da guretzat beho oso importanti, eurentzat hau txapelketi lortzi, ez da?
Urrezko sistera irabazitzen nuen, atzo gran eslana, baina interes berezia zeneukan txapelketa hau ere irabazteko. Hau izen da importantina, ez da urrezko sisteri da importantina, eta gero hau da importantina guretzat. Además, enpresa barritxega ez da guretzako oso importanti izen da, ona torti eta irabazik. Ibon gazteagoa zu baino, berak esan du, bidea pixka bat zuk erakusi behartzen niola, eta momentu zailo hietan hasieran lagundu diozula. Bai, negu aldetik nabil beran atzetik, ez da, berari intentetan ja hor goizen egotie, eta berako gogo eta ilusio onditxe deko, eta behiu, demostra du, geur horre goizen egoteko moduko joko onditxe dekola. Binakakoak gehien abukatu dira, orain buruz-burukoa prestatzen hasiko? Bai, ez da, denpo askorik, ez da, 4 egun edo 5 egun bakarrik, eta bueno. Ikusko, disfrutetan, 6 hilabete single bari jogatut ez da izango erreza. Zorionak. Eskerrezko. Diego Beaskoetxea, ez dakit, azkenean importanteena hau edo urrezko sistera, lehen da bizi bat esan du, gero bestea, baina biak garrantzi handikoak inigo, biak ikaragarri ospatu ditu. Bai, lehen esatute mogen, ez da, bisek oso garrantzitsuk, baina barrun nipentzat dut hause kanperatu emotzola kriston ilusinoi, egiten bat, nostik hasi da, eta zeintzuk dauzan atzin kontuten eukin ez da, eta normala da, ez da, bera oso posik, oso posgarri eta zorixenak lehen egoni emotzaten modun, Diegoi, neure zorixenik beroena eta asko postenak. Hortxe duzue, erdian Gonzalo Beaskoetxea, Diegoren aita, poliki, Gernikako zale guztiak argazkiak eta atera ondoren, kantxa libre uzten hasiko dira, 3. eta 4. postua ondoren jokatuko baitute. Ordu bete eta 13 minutuko iraupena izan du neurketak eta badakizue 2 setetan irabazi dutela Beaskoetxeak eta Aldazabalek lehen da bizukoan 12 egin dizkiete Goikoetxeak eta Ibai Erkiagak eta errazago bigarrena 9 egindak gelditu dira Goikoetxea eta Ibai Erkiaga. Amaitzen hasi beharko dugu. Inigo Goroztola, eskerrik asko, datorren igandean, emango dugu 3. eta 4. postuko neurketa hori ordura arte. Vale, eskerrik asko zeuei. Hondarribiako Hostaldin, hortxe duzu markagailua, 15 eta 12 lehen da bizikoan, 15 eta 9 bigarrenean, garaipena eta txapelak, Beaskoetxea eta Aldazabalentzat. Besterik ez, datorren igandean gaueko 9:30 hemen, Euskal Telebistaren 4. katean egongo gara berriro zuekin. Agur! Hondarribiako Hostaldi pilotalekuan, Aialai Golturreko azken partidua. Binaka, 3. eta 4. postuak erabakitzeko. Garaipena Beaskoetxeak eta Aldazabalek lortu zuten. Goikoetxea eta Ibai Erkiagaren kontra finala 2 setetan bukatuta. Ola eta Intza izango dira alde batetik eta Zulaika eta Urtasun bestetik. Egiguren bigarrena zen jokatzekoa Urtasunekin batera, baina partidu asko jokatu du azken bolaran. Arazoak izan zituen bezperan Donibane Loizunen jokatu zuenean, eta zuntza ustura batek jokoz kanpo utzi du hemen da Mikel, baina ez da jokatzeko moduan izango. Agian, Inigo Goroztola, arratsaldeon. Arratsaldeon. Arazoa finalerako txartela lortuta izango balu, orduan erabaki beharko zuen jokatu edo ez, errazagoa zen gaur 3. eta 4. posturako min gehiago edo ez hartzeko guztea badazta ere, baina finala jokatu behar izango balu, bere buruarekin borroka handia izango zuen. Bai, hori Holanda, ez da, azkeni erabaki dago horrez ez jokatzi, normala da, ez da, minekin badabil eta inbeste partidu jokatute, apurat normala da, baina finala izen bazan, seguruna alegin guztixek ingo zitxule eta masajistakin ipini kontaktuen eta hartu aldanik eta masaje geixen eta alegin egingo gala, baina azkenin
hirugarren eta laugarren postu tokau izako, eta Zuleika sartu da horrez. Nik uste Mikelek ez duela masakistarekin harremanetan jarri behar, egunero berari bisita egiten ziolako, orain azkeneko 2 hilabete eta metipen, 18 partidu jokatuta dagoela uste dut abuztuan, eta egunero masakistaren gana joan, ondo jan, lo asko egin, eta horrelako gauzak egiten zituen sasoi betean egoteko. Hasi da neurketa, iritzi, hasi aurretik, kontoia zein den kontuan hartuta eta pelotariak lau hauek. Bai, frontoiek, uxa karakteristik eduk ez da, remati ez dut izango praktikamente elimineutu deula, baina gatsa da, hain kontrakantxa handitxe eukieran ordune, ni betzeta partidu, pelote hau izango dela, partidu gorra, eta pelota asko botabiko txue berdera tantuk eitzeko, baina holan hasieratik ez dut favorito argirik ikusten. Jon Zuleikaren historia polita da, Carmelo Balda pelotalekuan, zuei eskintzeko grabatu genuen neurketa hartan, artean bat zuen, aukera, urrengo fasera pasatzeko, Kaialai World Tourraren barruan, baina horretarako irabazi egin zuen Olaren kontra, 2-0 irabazi behar. Azkenean 2 bat irabazi zuen, kanpoan gelditu zen, baina hala ere, 2 partidu jokatu behar izan ditu, bata ez osorik, baina hemen gertatu zen, eta zu hemen zinen Israelek min izan zuen bularraldean erietxera eraman zuten, eta hemen suplente gisa etorrita edo, aurrera izan arren, atzean jokatu behar izan zuen. Bai, kuriosu izan zen, ez da, Israelek itxuri arnasi hartzeko problema batzuk euki zituen, eta erabaki ban ez egitzi, eta medikuek ezatzen honena dela, ospitxala mun, da gauzak behitxu, eta azkenin erdi susto baten gatu zan, da Ion etorri zan, Mikelen suplente modun, ez da, Mikel ja nahiko ikutute zeuen, eta esatzen Zuleikai suplente modun etorteko, eta gero behitxu ze paseu zan, ez da, Israelek ezin ziban jokatu, eta Zuleika sartu zan suplente modun atzelari, eta oso ondo jokatuan, errebesaz azkenengo losa botatzen zituen, errebotera berak botatzen zituen geixen, eta gero eskumiaz tanto politxek zituen, jonek oso eskuma politxe duke, sakeko posturi oso eleganti bai, eta peloteun be tanto politxek zituen, eta atzetik ezberdin izeten da, baina goitxi bera, eta albotik, eta partidu politxe jokatuan da garaipena lortuen. 2 bat aurreratu dira, Jon Zuleika eta Urtasun. Ondo sartu dosakeak gurutzatuta. Zazpigarren marakin aurretik potea eginaraziz. Atzera errebesez orain Jonek. Utzi. Aurrari urdinak. Xabintza. Horiek ere maila handiko partida jokatu ditu. Nivel handixe duke Intzak oingo behan demostratu dugu pelotari honen hartine dauela. Zurtasun eskubiz, baita Xabi bera ere. Zuleika sartu da. Manez eta Intza pelotari estilo bardineko di, ez dauke holan poder holan hundirik, baina pelotari sartzaileak di, eta bierra ondo ditzen da benak, sartu, eta errebesaz atzeko orman alain du ipintzen, da eskumiaz, delanteruai kendu. Urtasunek eskubiz egin du tantoa. 3 eta 1. Aukera polita da lau pilotari entzat. 3. eta 4. postuak daude jokoan. Eta denboraldia ondo bukatzeko aukera izango dute. Inako neurketa hau jokatuta. Lehen Diego Beaskutxeak aipatu du, singelik jokatu gabe 6 hilabete egon dela. Zuleika ere Daniako pelotaria da, eta hau ere hortxe biliko da, ez? Bardin, ez da, diziembrin
ja sarratu zen Daniako frontoie obra itxik eta onga ordundik jokatu barik, ez da? Diego eta honek, eta Ionek eta oin oin gaudan parejetako partidu jokatzeko aukeri eduki dabe, baina singlik ez. Da hori txarra izaten da, ze normalin singli ondo jokatzeko enkantxaute on bizu eta duplako partidu jokatzen zabizenin, derrepente hainbeste denporan derrepente singli jokatzera, ez da erreza izaten horko jokure amoldetik. Hala ere, alde horretatik danak ere antzera biliko dira, Goikotxea bera ere, Zumaiara etxera etorri zela hilabete batzuk badira, hark ere ez du jokatzeko ohiturarik izan azkeneko hilabeteetan eta aurrelaria binipen denak antzeko egoeran izango dira. 2 eta 3 azkeneko tantoa, pelotaka da indartsua jota, Kristof Olak lortu du. Animale garaziko aurrelaria. Urtasun. Xabiintzak. Urtasun. Gertuko da. Hondarribiatik 3 kilometrora dago Irun. Lagunen bat etorriko zen. Eman izikustera eta etxura ona eman nahiko du. Pelota gaiztoa jaso du hor, errebotepean Irungo atzelariak. Xabiintza. Hola. Atera egin zaio saskitik pilota. Urrinetik arrizga hona bizen dau, eta Astuiako lehenengo piloti sartu dela, ez da sartu dau, baina hasi da kostauaz posturi eitzen da urten itza pilotik. Euren pelota eskatu diote epaileari. Eta berria ez dakit. Pentsetu beste pelota dut dela. Batu du bai. Zulaika eta Urtasun, 4 eta 2 aurretik. Ondo eman du Donostiarrak, Xabiintza. Ondo atzeratu Jonek, Xabi. Manes. Ondo hola. Hori ez. Zala zen, jauzia egin da pelota hori saskian sartu eta bota abizatea. Eta bide erdian gelditu da. Olak pelota oso gatsa sartu dau da, pero velozia ondizia motza pelotia Jonek saltoka sartu dau. Nahiko eskure etorriako, baina utxin dau. Olak eta Intzak, Goiko eta Erkiagaren kontra galdu zuten final aurrekoa. 2 eta 1. Lehendabiziko txaloak, jokaldia egin duen pilotariarentzat. Jon Zulaikarentzat. Jonek abilidade duk ez da, horra hurrin kostaue botaten baki oso ondo. Dani atorri zanin, igual ez euken hainbeste errestasun, da lehenko kinila jogatzen zituen, baina ilusio ondizia euken, da jute zan frontora, ensaiau, pelotari honenei ikusi, eta askotan horrek asko laguntzen dau, eta beran hueku egin dau azkenengo kiniletan, ez da, pelotari honenen kontra jokatzen dago eta olako kostauek gabero asko botatu txu oso ondo. 5 eta 3 aurretik dira, Bera eta Urtasun. Xabiintza. Endaiara berriro. Eta rebote inguruan ipinen nahian. Urtasun. Hola. Manes. Ondo Zulaika.
Bote egin baino lehen, Xabi. Erra, esplikada. Oso ona. Erreos ez jarri da orain. Aztertzera doa eta ezin hortik atera. 4-5. Aztertu dago. Apur bat urten izen bauan eskerrak hormatik, berak eskumia zionek ondo rebotit dau da aukerako peloti okiko ban, uste eskerrak horman sartu dago eta gatxak bide urtuko. Pelotaka da hona joditu tanto honetan Xabintzak. Azkenak kantoa eman dio. Eta kanto bakar batera dira. Orain Ola eta Xabi. 4-5. Sake gurtzatua, Urtasun. Ola, barrura joaten asmatu du Zulaikak. Pelota hon hartu du gero. Asko urtengo. Aukera orain olarentzat min egiteko. Kanpora. Lentxeo itzazta, Berton Zabalin egon da, hueko dana euki dau barrun, baina hortik jakin berri zeten da barrure botaten. Zebera Berton kantxa barrune egon izen bazan, hori rebotik, kantxa barrutik jungo zan, edo kantxa erditxik, baina bera Zabalin egon da, direzino txarra hartu dut, kanpora dago. Xabi Intza ere ordezkoen zerrendan zegoen. Hotz honen bilek ez du parte hartzerik izan, eta haren lekua hartu du Hendaiako atzelariak. Duela 10 bat urte edo, estatu batu eta ibilitako pilotariak, gero utzita egonda, eta duela pare bat urte edo berriro saskieri heldu, eta oso maila onean aritu da urtengo udan. Hola. Zulaika, erkitzitakoa, oso ona. Aurreko tantu zelan kostau gotautzen, hola listo gona eta Zabalero itzitu pauso batzuk. Eta Ionek aprobetxo dau oso ondo barrunde dejadit, eta tanto politxo indo Ionek. Lehen biparetaz bat, orain txokoan bestea. Txalori gozenenak berak entzun ditu. Hondarribieko Kostaldi pilotalekuan. Orain arteko alderik handiena, 3 tantokoa Zulaikaren eta Manes Urtasunen alde. Xabi Intza. Hola. Ondo. Urtasun. Barrura Zulaikak. Xabi Intza. Nozalta Zulaikak eskubiz orain min egiteko moduko pilota harrapatu du Xabik eta tanto. Peloti nahiko bizi dabil eta Ionek aukerako pelota bi eukitxu, baina ez dau kalkulau ondo erreboti zenbat urten bideuen eta azkenin aukerakuk berak tanto itxeko, erdi entrego indau eta behintzako zondo aprobetxa dau atropei eta hanketa bukatza manezio zondo. Duela urte batzuk, pelotaleku honetan bertan, abiadura neurtzeko jaialdi bat egin zuten, Txema Olazabal golfista ekarri zuten, Imanol López, Goikoetxea eta beste puntistaren bat ere bai. Azkenean oso alde txikia izan zen golfistaren eta pelotarien artean, eta Imanol Lópezek ez dakit marka zenbatean jarri zuen, 244 edo... 200, ena seguru, pentsetot 240 piku zan da kortena hori nozitzen zan, eta orduan momentun igual izango di 5-6 bat urte, eta orduan momentun, oin oso momentu honin da hola, baina orduan momentun oso honin hauen, eta akortena pelotarixen hartine
komentarizu izen zen, hola ekarri zen baben, nahiz eta ez euki Lopezek edo Irastortzak eukiliken gorputz handixe azkenin pelotia jolako velozide handixe moteko, nerbixuk be eragin handixe eukitzen dau, eta holak ez dut izango rekorra ingo banik edo irasiko atzanik, baina esango zut beran kontra jokatu negoela eta oso velozide handixe ekartzen dau, holak botatzen dauen errezaz peloti. Zuk aita ere pelotaria esan duzu urte askoan zestan estatu batuetan ibilitakoa. Eta bazen, garai batean marka jarri zuela eta pelotari baten ez izenarekin orain gogoratzen. Baina Irundik gora. Bai, hor apur bat kontrobertsisi egon da. Ez dakit, enak hortan zelan zen zageruan izena, baina esate ben neurtu bela beisboleko veloziadi neurtzen dauen pistola bataz eta urtetean pentseto zala 188 mila zala 302 kilometro orduko eta gero Lopezek eibanin ez dakit Lopezek botaban 200 piku pelota mundune gabizenok badakio Lopezek kriston velozidai emototzala eta inbesteko larrea pentsetot izen zala. Larrea tortate burure eta pentsetot bera izen zala. Alde haundi xamarra zan sinisteko ez da. Igual erabili bien eri ez da, pistola horrek igual orduan egunin esan ondo ibiliko edo larreak berton egunin txuleta edar bat jabala, baina nik esango neuke Lopezek botaban 200 piku irureun botati oso gatsa da. Ezin ezko ematen du. 7 eta 6. Hori egon die beisbolistak, orduan sasoien zesta punti asko bezagun haue zanin, laroi garren amarkadan, orduan telebizioa hartzen zan, anuntzizu behitzen zin, eta egon zan olako desafizio bat, zestalari bat eta beisbolista baten hartin, ez da, beisbolistek esate ben, eurek jonron, ez da, botate benin, zestalari batek ezibala zestun hartu peloti eta jonron bat bota, ez da, eta pelotarisek basekizen horre irabaziko gala errez, da beisbolista danak sorprendi dute gatu zin, ez da, hartuan hor kontuen bastakit zeintzuk izen zin, baina hor goi mailako edozein pelotarik oso urrinera botatzen daue peloti eta pentsetot kanpotik, beisboleko kanpotik kanpora ataban peloti eta beisbolistak nahiko sorprendi dute gatu zin, zestalarizaz. Gaur Zulaikoaren bipareta zoragarria, lehen darizi saiatu denean harrapatu egin du olak, baina bigarrenean engainatu egin du, barrura egin du Donibane Garazikoak eta gozo bipareta botata, sarean egin du bat pilotarekin, 8 eta 6, atxeen hartuko dute pilotariek, lehen dariziko setaren erdira iritsi baitira. Beisbola aipatu duzu, Danian eta Miamin bizi zareten pelotaria euskaldunak asko zarete, beste kirolei erreparatzen aldiezu, saskibaloia, hokeian, denetarik izango da? Gero hori azkenin, bakotxan afizioa egizietan ez da, niri, asko dakizien niri gizi guztetaten, itxosoko mundu ez da, peskako kontu eta eizeko kontu asko guzti bate gaztetatik eta Ameriketan erreztasun handixe da peskako eta kasako eta kirola, baloncestu saskibaloie egoten da nima Miami Heat berton daukau eta LeBron James lau urtetan berton daukio eta junisena partiduk ikusta nosbein kazta, baina beste pelotari batzuk afizio gehitza duke horrek kirolai eta beisbola deuenin, beisbola ikusta, futbol amerikanu oso politxe da, berton kanpun itzen dabe, partidu hasi baino harina, igual 3-4 ordu, 5 ordu harina, tradizioi da, honek amerikanu juten di, euren kamio hondisekin, kriston pikapakin, barbakoak beruten dabez, berton
berton kotxinatzeko partin, eta neberak zerbezakin beteta, eta kriston jaixe monteten dabe berton partidu baino harina parkeun da oso politxe da, ez da, futbol amerikanoko ambiente hori politxe da, azkenin pelotari bakotxak eren interesa dukez, da euren afiziniek eta bakotxak erabakitzen dugu nora gun. Aialai Walturreko binakako azken partida ikusten ari gara, 3. eta 4. postuak bereizteko balio izango duena. Alde batetik, Zulaika eta Urtasun, 8 eta 6 irabazten ari dira, Ola eta Intzaren aurka. Atxeden hartu ondoren, epailaren gara joan, eta pelota eskatu diote. 15. tantoa jokatzen hasteko Asmoz. Jon Zulaika, gaineko pilotaria. Gabintza. Endaiarrak berriro. Zulaika, eskubiz, eta Gintza bera ere, errebese ezatzera Urtasunek. Jon. Hortxe de aukera bukatzeko. Erdoki hormabiko nahi bada. Oso. Zorako anutze du. 9 eta 6, era guztietako jokaldiak egiten ari da Egidio Menardez sartu den aurrelaria. Bai, horbe oso jugada politxe bota dago, ez da, hueko oso zabala onda, zabalin oso hueko ondizio onda, eta hola arutz junda zuzenin da Jonek ikusi indau, eta berak normalin botatzen dauen jugada oso politxe bota da. Hori hormabikoan engaina dit, eta barrure politxe bera holako dejadatxu. Jon Zulaika. Zake gurutzatu. Gintzak atzetik arazorik ez. Errebotean Jon. Ola. Urtasun. Keinu egin arren utzi Jonek. Urtasuni. Gintza. Atzelarien arteko jokoa. Gintza. Hola. Manes. Eskubiz orain Kristof. Ondo Manes. Eta gatzen sartu da Manes ega. Xabi. Ondo, Jon. Oso ondo, behien gainetik. Neko postura txarrin errota hona botea barrura. Urtasune, gaixe bota du errebotera. Hola. Aurrera egin du Kristofek. Hortxe txikitzeko aukera ez du alferri galde. Tanto politxein dago. Kristofek errebotetik lehen esatuten modun, ez da, errebesaz eta errebotetik hor posteuan posturatik indarren duxe mototza pelotiai eta errebote oso ona bota dago eta gero Manesek adizen dago modun eruen dago Kristofi azkenin entregaute eta apurtu txapa gainin da tanto politxe, kortada politxe bota dago. Pelotari veterana da, Ola. Finaletik gertu delitu ziren, baina ezin izan zuten bertan sartu.
eta horrelakoetan aukera hori alferrik galduta lasaiago edo relajatuago etortzeko arriskoa izaten da, baina pelotari betarrena da. Hala ere dena ematen ari da eta ikusten da gogoa baduela gaur ere irabazteko. Beste pelota bat atera dute Saskitik eta horrekin saiatuko dira aurkariak harrapatzen. Bat eta gutxa aurreratu baitira, baina geroztik gana egin ondoren abantaila Zulaikak eta Urtasunek izan dute markagailua. Hola. Zulaikak arrasamar utzi du, iritsi egingo da eta orain bertan hanka sartu du hor Garaztarrak, altura gutxi eman gero Zulaikak. Intza. Zulaikaren bipareta, kanpo da. Intentzio handixe erun dago, Bote pronto sartu eta peloti nahiko barri xamarra dagoenez, eskapadi jakin dago hartuko dagoela fronti zen da goitxik bota biherren, albotik alboko posturan bota dago eta fronti zen, berak nahi zen dago, baina apurak eitxua eskupidu dago da eskumera joako, baina pena bat izen da, oso jugada politxe izen da. Laugarren aukera izango dute berdinketa lortzeko. 3 eta 4, 4 eta 5 eta 6 eta 7 ere izan baitira, baina ez dute bat egiterik lortu. Ea bai, zer gertatzen den. Urtasun, hemen bi marra daude, Hondarribiako pelotalekoan, bata txuria eta bestea horia. Eta batzutan asa izango den edo ez, egiteko azken estetiki bat izaten da. Marrari begiratu behar zaioen. Pentsatu egin behar baita. Aukera Zulaikarentzat. Aukera egingo da. Bukareta hori kanpora. Oso itxi, baina kanpora joan. Suerte txarre hori da hor azkenengo jugada bisetan Ionek. Ondo domina dut tantu, kostauaz atzera bota eta gero beran eskuzkure etorriako pelota bat berak aprobetxetako moduko ondo bota dago, goitxik markau dago eta oso itxik joako, baina intenzio honaz bota dago. Bigarren berdinketa ban egin dute, bederatzena daude orain. Leheneko pisetak 15 izango dira. Eta berdinduta amaitzen baldin badute, hirugarrena laburra. 2-0. Donibane Garazin sortutako aurrelaria Jan Kristof Ola. Urtasun. Edo ala eraman du errebotea Olak, aukera guztia orain agintzen hasteko Urtasunentzat. Larri, baina eraman du Olak. Aztertu egin zaio Manesi. Zulaika sartuko da jokoan. Beti jokaldia buruan. Amargarrena. Askia ikutua ala, sartu da Gautizan jarri nahian, Hendaiako atzelaria ia lortu du, baina ezin. Entzau da, jo izala momentu baten, hori muti fizikamente oso ondo da, eta zean dixerun da, baina azkenin Ionek oso ondo ajustu daue jugadit eta pixkat berandu jo da. Bigarren boten izan da.
peloti oso bizi dabil eta delantero bizei kostau itxako errebotine ipintzen, ez da, ipintzen badi, mine lik errebotetik hemen frontoien, baina hori momentuz ikustako posizio topau ezinik. 10:09, Zulaikaren sakea. Xabi Intza, indartsu erreboteatu du, Urtasunek eskura eman dio gero Olak. Ez du gurutzatu Irungo atzelariak. Horrengoa suertez, ez kanpora. Suerte txarra eukidau, garrien. Hoin nahi gabeko pelotazu izen da ez da, aurrekuk berak nahi izen duena bota dau eta suerte txarra eukidau. Hoin nahi barik bota duena kanpora. Ez da batzutan online izaten da, ez da. Partidu baten suerte gehiago eukitzu eta kontradizioi pastako zorre gauzak eta zuri danak barrure eta hoin joni pasabakona da suerte txarra eukidau horri hiru jugadatan. Hamarna, hirugarren berdinketa. Orekatu doa, lehen da biziko seta. Luzea, falta izan da. Lehen da biziko falta. Ortegia jarri du. Dudan egon da bera, pentsatu igual bera konfundida Reixakin ez da errezamen Reixa danak nahi pata bestian albundaz da nire amenti bitxen dute pasa izan da. Zazpigarren kuadroan bata horia da eta bestea zuria. Atzean dagoenari begiratu behar diogu. Azpiko txuriari. Ondo moztutakoa atzetantoa lortu duen Zulaikak, partidu bikaina egiten edita. Bai, oso frontoien jenti ikusten dau eta udako azkenengo partidu bada nahiko dau beran maili erakutzi jentiai eta jakin dizen datorren urtin bepresto ongo dela berak dauken honen emoteko eta gaur erakustaldi emoten nahi ez da eskumiaz eta kostabaz. Itanto aurretik orain Urdinak, Xabi Intza. Manes. Utzi Urtasunek, Zulaika. Xabi Intza. Atzelariaren lana da hori. Hola. Edarra pelotazu. Oso erra. Hamaikagarrena, Olak errebotean lortu du. Eta Xabi Intza, atzo jokatuta dago, Donibane Loitzunen, Gran Eslameko finala. 3-setera jokatu zuten, bero handia, bai orduan eta bai gaur. Eta agian, bigarren zatian, eragina izan dezake. Bai, da batez hemen frontoien inigo, ez da, lehenko baten komentan utzun modun, hemen ondarribiko frontoien prematik bota hitzen di, baina ez beste frontoietan modun, da fizikamente oso ondo egon bidaz azkenengo tantutan igerri hitzen da hori kantzantzizio. Ondo lagundu dio Intzak aurrelariari, Zuluak estaltzen. Zulaikak atzera, bere tokian da Endaiarra. Indartxo gainera. Ardira Zulaikaren errebotea, Xabi Goitibera eskubiz. Ezin. Ezteko txarra saltzeko ere bai. Bai, oso txarra. Intzak oso ondo bota dago eskumiaz
eskerreko ormarutz junde, Joni aurrin jauziako, eta jakin daue derrigor sartu bibala peloti haiz, ze horria 7. kuadrun boti emonda gero, seguruena berantzageru gainetik pasako ban, da gatxaik, da bote prontora sartu binda, baina utzi da. Amabina, 4. berdinketa. Urtasun. Xabi. Bote egingo dio. Eta saskitik kanporatera. Saskia bostitzen. Askotan, zestue, siku goten danin, ez da normal zeuk nahizun modun uteten pelotik, ez da, eskapa dutzen dago geixa, gatzeko apur bat ez da izeten zestu normal egoten danin modun, orduan askotan izer dixaz, edo uraz busti itzen da, humedade geixa hartu duzen zestuk inderra apur bat geixa hartzeko. Zulaikaren sakea, Intza. Ederra. Txula. Ondo. Urtasun, aukera orain hola bentzat. Rodoko ez da. Alako kostau egotat nabilatzeko zulo. Nahi duna. Indarra ondizio emotetza, batzutan ekiboka dutzen da kostauaz, baina beran egune deukenin behitzu zelako indarra zuten da horratzeko txulan botazkero horre pelota gile itxen die erton da, ikusi da beran gestu hor bertora bota dio latantu itxuko. Tanto egin ditu golak, hiru pelota galdu. Zulaika berriz egin 6 eta galdu 7. Amairuna. Urtasun. Hola. Atzera bileta. Garoak Xabi Intzarentzat. Atletitzela da, lehen esatzeko moduna. Kondizio fiziko gozo hona egiz. Barrura egin dira biparetak eta Zulaikarentzat aukera ona. Anta izan da azkenean. Goxeo, kone fronteik ez da, kostau bastantu itxeko, praktikamente perfecto bota bida. Da ion oso errez aia da, eta botatza kortadi, karambola eran, ez da, geuk esatu modun, frontizejo, eskerreko hormijo eta zabalerutz. Nahiz eta peloti sartu, gatxa etxetan da gatzeko, ez da, efektu hartzen da hor eskerreko horman, bueltak atortzen da peloti eta gehatzeko oso txarrak izan dira. Azkenekoaren bila Zulaika sakearekin, sake ona. Urtasun. Xabi Intza. Asko aterako da, Zulaika bosgarren kuadroan erreboteatzeko prest. Hola. Jon. Abiadura hartu duen pelotak eta iaia denborek izkio eman. Zulaikari. Horrengoan laburxeago. Hirugarrenean zer egiten duen olak. Amalagarrena. Iaia ikusi ere ez duen pelota. Eman ez bera, sorprendi, ez da, justo txapaganin ebai dau, baina ez daue alboko posturan ebai, ez da, albotik bat osunin, beti hilitzen da peloti harina eta erdi albotik, erdi goitziko posturan egin dau, eta bera sorprendi ez da, eskurarte etorriako, nahiz eta velozia handixe ekarri, sartzeko peloti eukideo manezek.
Lehen da biziko seta azkeneko tantoak erabakiko du. Lehen txaloak Zulaikak entzun ditu. Orain Olak azken sake izango baita lehen da biziko joko honetan. Zulaika garriskatu, harrapatu ingo du Olak ipareta. Urtasun, azze, pelota sartu duen, baina atera egin zaio, 15 eta 14 bibikotek izan dute bukatzeko aukera. Eta pelota zaila, Manesek sartu duena. Bai, oso gatsa ez da, eta jugadi, Baionek oso ondo bota dau, kostau bota dau, beste edozein frontotan tanto zan, baina hoitxe pasetan da, ez da, hemen hainbeste kontrakantxa da, Depori mototza delanteroa jaietako, eta Manesek gogo guztixi askunda aurrera jakin daue kortadi botata doila, eta oso pelota gatsa sartu dago Manesek lehen karamboli bota dauen modune Jonek, Olak bota dago eta sartu da. Horrintzak sartu indau peloti, oso gatsa izen da hori bebai, eta suerte txarrak da urten itzazken momentu, baina set oso politxe, oso nivel hau eta oso set politxe ikusio. Txapelak ez daude jokoan, baina balio du bezala jokatzen ari dira 40 minutuko seta izan da lehen da bizikoa. Pelotari veteranoak dira 4-3 eta daukaten motivazioa ere azpimarragarria da. Nola edo ala, finala ez baldin bada ere irabazi egin nahi beti. Bai, azkenin guk deportistak danak barrun erutu hori, ez da, lagun arteko partidun edo ensaietan askotan ensaietan egotenga frontoien, eta ez da pertsona bat bera bez frontoien, ez txapelik, ez ikusten inorbez, ez da, eta han ensaiu jokatu harren pintxo bat eta trago bat, beti irabazi nahi izeteo, eta aldan dana emon kantxan partidu irazteko. Aurreko batean aipatu zen igun, markinan ensaio egin zenuela, aste honetan batera egin alduzu? Ez dut euki aukeraik ensaietako oingo astin, ze markineko frontoie sarratute egon da, porrotan egon dielako ez da, baina hemen datorren astetik aurrera ja barriro martxan hasikoa, eta ja Daniako temporada barrixai ilusioaz azteko dizembrian azkenin edo eneruan lehengo. Hango albisteen zain geldituko gara, zestarentzat albiste onak eritsi ziren duela hilabete batzuk, kontratua sinatu zenutenean, badirudi orain gazte batzurentzat tokia izango dela, eta datotzen hilabeteetan zerrendak ateratzen hasten diren, eta nortzuk duten joateko aukera. Azken urteetan iturria nahikoa itxita zegoen, etorkizunik ez zegoen, baina gaur egun izan dira erretiro hartu duten pilotari batzuk eta bestela ustea erabaki dutenak, eta batzurentzat tokia izango da. Bai, azkenin Danian gugoixen egin duen, ez da, momentu oso garrantzitsu bat ahi hau zen, gure akuerdo hori sindikatu eta enpresian arteko akuerdo hori maitxu itxin zen, eta bagenik izen aurrengo 4-5 urtetako akuerdo hori negozioetan denpora asko tardauko gendule, eta gogorra izango zala lortzeko akuerdo on bat, ez da, baina azkenin bai Oiarbide eta bai nik ilusioaz eta gure partetik denpora asko ipinitxe eta pelotarixen apoioaz reunio asko eukioz enpresiaz, eta geure gauzak defendidu, seitxik pentseteun etorkizune badauela sexta puntan, eta azkenin 6 hilabete eta gero amaitxu gendun firmetan hori, akuerdo hori, eta ni pentsetot oso positibo dela sexta puntian gaur eguneko egoriantzako, eta bai etorkizunantzako, eta bai
ara Ameriketa junik esan gazte guztixentzako. Sake luzea atera du Zulaikak eta lehen da biziko tantoa aurkarientzat izango da. Pelota berria atera duela iruditu zait. Aurrelari donostiarrak eta beste baten bila jo dute orain Saskira. Aurkariek. Hondarribiako Jostaldi pilotalekuan gaude. Alai Golturraren barruan binaka jokatuko duten azkeneko neurketa ikusten. Baina zeo Zulaika, Jonen aita, hau bele, pilotari izan dakoa. Bai, horrepe neure itxan modun eta larrogei, irotamar, larrogei garren amarkan joatuen modun, frontoiek momentu honak bizi zituen eta ordungo momentuk seguruak gogun eukikotxu, baina badaki gaur egun badauzela niveleko pelotari asko eta ondino bauke ilusioa beran semi ikusteko urte asko sexta puntan jokatzen eta egingo udan demostratu modun olako txapelketa garrantzitsuk jokatzen. Eta bere kontuak eta historiak irakorri nahi dituenak blog batean aukera badaukak, txik-txak izena du eta sexta puntako kontuak izango dituzue gaur egungoak eta garai batekoak. Bileta huts, Manes Urtasunek utxe egindako pilotak eman die bigarrena Golari eta Xabi Intzari. Golaren sakea eta txartzek eman dute. Falta izan da, hoxe pasen da, sake batera da nien, aukera bakarra dukezu eta lehen bat pasata dau da hori beti gogun eukitzen dau urrengo sakik atateko eta herri bilurrez ataten da, bi sake dukezu nien, beste erabaten ataten da lehenengo saki arrizgau eta beti dukezu biharren aukeri. Bi falta egin ditu golak eta bat Zulaikak txokoan utzitakoa harrapatu du Jonek. Oso luze gola. Errebotetik gora joan da pelota hori. Askotan pasetan dena da, olako velozidadan zoizen ine aiego itxen za, baina gero estan barron ez duzu ondo gehatzen peloti eta berak ez da unai izen ara gora bota ez da beti txula topetako intentzio ez, baina zestian barrunez paukuzu ondo gatute peloti batzutan bera jun, bestatutan hori joako modun, ez da gora juten. Hiru eta bat, gorriak aurretik dira. Hola. Urtasun. Aurrera egin du Zulaikak, baina goiko txapa hau pilotak eta ez du beste pelota bat jo beharrik izan tantoa euren alde erortzedin. Ondo junda ion, jo izin bauan astorteako olari eta eionek ikusi da nien aukeri ekuik gaula oso ondo junda aurre txapa jo da, baina buena izin bada zen aukerako peloti ekuiko gana ire ionek. Gardingetaren bila urdinak, Zulaikaren sakea, Xabi Intza. Urtasun. Rebote hona olak. Horreko beste aukera bat. Jarri da, atera gintza jo, lau eta bi. Hori berrebote hona, lehenengu direzin honaz eta barrure errote oso indarre ondixaz eta Manesek sartu dau eta bigarren aukeran barriro errebesaz gogor errote dau
pelotik beste efektu bat hartu dugu, frontizin erdi eskapadako efektu hartu dugu, gorutzin dugu, eta gero Manesi aurreko partine sartzeko peloti duki dugu, baina eskapadan etorri da. Katera ezin Zulaikak sartu. Urtasun. Hola. Eskatu Zulaikak. Ezker hor nahikotu eta asko zabandu da. Joni batzutan Kostevitxako errebesaz ipintxizta, errebesaz pasetan dena da, hankak esposuz ondo ipintzen. Direzinu nahitzezu emon pelotiai barrure, baina eskerrek hormi hartzen badau, kanpora juten ez da, eta Jonek hori lantzen pasetan dauden denpori, baki hoxe da beran partik flojuena, eta alegintzen da hori hobetzen. Hola. Urtasun. Intza. Manes. Behera gotik orain. Ondo Xabi. Atzelariak nor baino nor indartsuago. Eta orain. Ipitzu dugu eixo joda. Nik ere bai, eta Intza ere gora bera. Begira gelditu da. Montxe guziko errepakapekin, baina mendik ipintzet nahiko argi ikusi bat zibizien joda. Eta ez du sartu Xabik eta gero gora begira gelditu da. Ezker Orman goiko txapa jo duelakoan. 3-5. Xabi Intza. Berriz ere Endaiarra. Urtasun mendean hartu nahian. Gero eta aurrerago. Baina minik egin gabe Manesi. Errebote garbia izango da. Aurreratu Xabi. Urtasun. Hola. Atzera. Zuloaren bila. Zulaika. Berriz ere Jonen lana reboteatzen. Oraingoan Ezker Horma hartu du eta zetan egin duen ikusgarria. Hola hor dabil, Kostauaz disfrutetan ez da, bai rebotetik eta oin hartu da modun, ez da bote prontora sartu da, aprobetxa da Jonen faiu eta bitxu zelako ondo bote da Kostaue txapien gaino. Zulaika eskuinaldean zaukala bazekien eta indar gutxiagoarekin bota eta ere nahikoa zuen, baina gustora gelditu da gizona. Ez dakit berak dakixen suabe botaten, lehenko baten komentau notzun modun, ez da, Ionek eta Ormaetxeak, Diegok eta honek, botaten dabe jugadak apurat prezizio, ez da, eta golak beti danik beran burun da apurtu peloti eta frontize apurtu eta hoxe da beran estrategizi tanto itxeko eta batzutan ondo urtut nahu, ez batzutan txarto, baina ondo urtut nahu egin velocidade ditzela urtut nahu pelotik. Horren txarto badera zailo, kanpora bota baitu Pipar eta Eskubiz. Ikusi indau Ion beran albo-albun dagoela, ez da, kiselako jugadi botateko nahiko gatsa dela, eta ikusi honin Zabalin Zulu Ormabiku botati erabaki da, baina berape baki hori ez da beran posturek fuertiena eta urrengo baten Kostauaz aleinduko. Lehen da biziko, Seta oso eskua izan da, tanto baten aldea baina ez da izan. Eta bigarrenak ere bide berbera darama. Eta lau, eta inork ez hemen galdu nahi. Xabi Intza
Ezinean, labur gelditu zaio betetik eparretako pelota hori, 5-6. Lehen aipatu duzu, Zuleika bere gabeziak konpontzen edo saiatzen ari dela, badekela hori dela, landu beharrekoa. Holagatik ere gauza bera esan duzu, ez dela postura hori egokiena, pelotariak beti jakite aldu zertan hobetu behar duen edo batzuetan ez du ikusi nahi. Nik esango neuke batzuetan konturatzen za, eta beste batzuetan errezeo izaten da kanpotik ez da, eta kanpotik laguntzi ondo etorten da. Jonek berak igualanketan dauke inderre gitxia berak nahiko leuken baino, eta azkenin errotetik ondo ipintxeko hankak indertzuko ekibidi, batez be losia handize datorren pelotiz eta berak baki hori dela beran punto txarren ez da, eta legintzen da indertzen, eta asko betu da azkenengo urtitan dani ez da, baina batzutan konturatzen za, eta beste batzutan kanpotik esatetzuenin erreza izeten da, eta hortik aurrera zeuke topo bier soluzioe edo baten laguntziaz. Baina beste batzutan kanpotik esan arren, norberak ez du sinistu nahiko horretan utzi egiten duenik, ez? Segun zeinek esatetzen du ez da, zeupe azkenin konfizantzi dukezu zeure gentiaz, eta azkenin zeuke konturatu gisa, zeinek emotutzune ze konsejo, eta gero hortik erabakiz da, zeintzuk dinonak eta zeintzuk txarrak, baina nik ez topetzetan normalin pelotarix esaten motze bera baino nivela handixo duken pelotari batek, edo igual Joni beran haitxek esan lehikotzen modun, ez da, pelotari veterano batek normalein sinistu eitxozu eta alegintzen za konsejuk gogun hartu eta zeure joku hobetzen. Momentu baten aldea markagailuan. Urdinen alde, aurre hartu diete markagailuan. Bigarren set honetan, lehen da biziko aldiz. Urtasun. Hola, saiatu da pelota hori baztertzen ari zela rapatzen, baina ezin 8. Urdinentzat. Gainditzea erabaki dute, partidua gogorra baitua, 57 minutu eta 43 segundo jokatzen hasi direnetik. Jaialdi hasi denean, temperatura altuagoa genuen, orain iluntzen hasi ondoren temperaturak behera egin du, eta xeago dago pelotarietzat, ala ere nekea pilatzen ari dira. Da batez behan ben frontoien, ez da, jugada gitxi botaten di eta peloteu luzik guten di, eta partidu gogorra itxen da azken edutze, ez da, aukeri deukuzunin, oine seten sistema honaz, 8. tantora egiten dani eskantzetako aukeri da, eta laurei ondo torreako eskantzu. Aurretik da zen bi pilotariak eserita, beste biak kantxan, Ola eta Intza. Veteranoak biak ere. Kristofek 35 urte ditu. Intzak 32. Atzetik doaz, lehendabiziko seta galduta gainera, baina ez dute nola nahi etxiko. Hizketan ari dira orain. Eta buelta eman nahiko diote emaitzari. 5 eta bat aurretik ibili dira, orain 8 eta 6 atzetik. Aurkariek 6 eta bateko partziala sartuta. Zutitu dira Zuleika eta Urtasun, kantxan dira Gipuzkoarrak. Hauek bide zuzen hartu dute, baina ez dute okertu nahi, badakite oraindik lan pixka bat egin beharra daukatela. Hirugarren postuaz jabetuko badira.
bigarren seteko 15. tantua jokatzen hasiko dira. Lehen da biziko pilotaka da, Jon Zulaikak joko du. Zuzeneko irudiak, errebotea Ola Gurtasun. Aurrera doa Zulaika, pikatu egin du pelota, bote handia egin dezan eta Zulaika sarretzedin. Antoa atzean urdinentzat, 9-6. Ez da gustora gatu behintza, ez da eskuneuki dago peloti eta ez da gizeitxik sartu dan eskumiaz, oin errestau behin dago eskumiaz da eta hor barruko partin errebesaz sartu biharrin eskumiaz sartu da igual peloti bizixe dugulako eta berak pentsa bizan dago eskumiaz igual tanto nikela. Ikusi dugu zalantza egin duela errepikapenean, errebesez sartu edo eskubiz, azkenean eskubiz sartzea erabaki. Ezin izan du pelota sartu eta gelditu. Zulaika, utzi egin dio atzelariari, Olak. Bizira bilpilota. Eta orain honek emandakoan, are eta biziago. Ondo harrapatu du Manesek, atzean oso gaizto jarriko baitzen, eman eta emanari da. Pelota jatxa sartu eta bitxu zelako velozidadiak. Orain ezkar hor maikututa oinetara etorri zaio eta ezin soliturik aurkitu, pelota hori sartu eta orronti zeratzeko. Ez da, errebesaz konfixantza gisa dauke Olak eta bain kasualea eskuma etorriako eta utzein dau, baina aurreko pelotazo baten errebesaz kriston pelota gatxa sartu da eta sartako darra mota. Azken zazpitantoak bata bestearen atzetik egin dituzte urdinek. 10-6 aurreratu dira Zulaika eta Urtasun. Hola. Ona. Bai. Rebote hona izan da. Zulaika gazuen laguntzeko intentzio, baina ikusi ezinezkoa zela berarentzat. Naiz eta atzelariarentzat ere asko gaiztotuko zela jakin. Hor bertan egon da, Proat Zabalin zaindu midau delanteruk Zabala, baina ikusten da momentun barru edo reboti, pauso bat emon barrurutz eta legin du bida sartzen da. Sartzeko aukeri egin dago, baina auki dago lagatu eta gero buruz baina paso da manaz. Zulaika, ez da ozta eraman du errebotea Olak. Gainditu zuen pilotak. Urtasun. Ondo hartuko du, 8. kuadro parean. Xabi Intza. Ondo. Manes. Hola. Gara pelota txikitu nahian. Eskubira ingo du pelota horrek. Antxe da Ola. Bona. Kanpo da. Dudan gatu da epaili bebai, baina frontizin ona jo dau, eskerreko orman bebai, eta hemen Zabalin. Txarra dela zen duke. Bai, berton arraixin mojoten da moten. Bai, txapa. Batzutan txapikoaz, normalin zati ata bileuke, ez dakit igual berton hemen bakarrik pintxeute dauen eta ez dauen ataten zataik, baina hor ikusten izen da kapu jodola. Falta, hasta itxi. Laugarren kuadro parean dagoen Marrara, 8 eta 11. Bine falta egin dituzte sakez aurrelariek.
apur bat hartuko du Donibane Gareziko aurrelariak. Zehatz esan dio bere buruari. Bestera jokatu beharko dutela. Garen seta irabazi izateko. Zulaikak erdira bota. Eta gero salduta gelditu da. Rapatu Manesek. Eta gero kanpora bota zaldien egin ondoren. Errez hartu daue Manesek ez da. Zulaika preso onda eta da intzakoa pentsau dago azkerrek hormin jota bakarrik tanto ingo gola, baina Manesek arranka ondixea eta dauka errez aio da, gero suerte txarrek edo, ez da, frontiz neko zabalin hartu dau, eta hoxe pasetan ez da, esan bat zabala hartu, angulo txikixeu da, eta nun hartu dauen zabaletik peloti da, angulo txikixeu da, orduan bagatxau izaten da, baina Olaren sakea. Urtasun. Ondo. Urtasun, ona, oso ona. Gurutzatutakoa, 12 eta 9. Lehenengo pelota oso gatxak sartu da, gero errezego, ez da, askotan pasetu dena gatxak sartu, eta gero errez datorren nahi utz. Begira. Zugarriz izan da. Geldirik zegoela aginduen jauzia. Berriro ikusteko modukoa. Irutan taurretik 12 eta 9. Eta aldatu eta azkeneko tantoak egin duko dira. Material honekin egiten. Zulaika. Ezker hor maikututa erdira atera da sakea. Gintzak atzean, ezin Manesek. Saskiaren muturrarekin ikutu du. 10 eta 12. Ez dakit, berton eskarrak orman bastardu ez da ondo ikusten, baina